parte hartu behar duen beste zati etorri den ezkero, 150 falta baitzen, bi Xabier falta izan ditugu, Mendiguren eta Ierdi, hasi ingo gara, arratsaldeko saioarekin. Segur asko euskaldunontzat oso ezaguna izango da ondoko poema hau. Gaztetatikan herritik kanpora, estrangeri aldean pasade denbora, herrialde guztietan tokionak badira, baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herrira. Lur maitea ustea da negargarria. Hemen gelditzen dira, ama eta herria. Urez noa ikustera, bai mundu berria, oraintxe bai naizela, errukigarria. Gernikako arbola kantazaguna idatzi zuen Jose Mari Iparragirrek, idatziriko bertso hauekin emana izan diot hasiera hizkuntza aniztasuna eta euskara goiburutza duen mai inguru honi. Izan ere, gu euskaldunok ere izan gara, bai eta bagara, ere beste lurralde batzuetara joandakoak. Eta arrazoi desberdinengatik joan izan gara. Horiek horrela etorri berriez hitz egiterakoan, har dezagun gertaera hori oinarritzat. Gu denok bidaiariak izan garelako, bagarelako, txiki geratu zaigun mundu honetan. Beraz, har ditzagun etorri berriak gu hartuak izatea nahiko genukeen bezala. Azpimarratu nahiko nuke hau hainbatetan etorri berriez hitz egiten dugunean. Har ditzagun guk hartuak izatea nahiko genukeen bezala. Hizkuntza aniztasuna eta euskara da solasaldi honen oinarria. Bidaia horretarako bidaideak behar diren ezkero, 3 bidaiari zuen aurrealdean. Ondoko hauek eta aurkeztuko dizkizuet aspaldiko lagunak, ezagunak zaizkidan arren. Ezkerretik hasiko naiz, nire ezkerretik. Xabier Ierdi, Euskal Herriko Unibertsitateko Soziologia eta Gizarte Langintzako irakasle titularra, garapena, imigrazioa edota giza baliabideen kudeaketa bezalako gaietako masterretan klaseak eman ditu, 2003-2011 aldian Euskal Imigrazio behatokiko zuzendaria izan zen, bere ikerketa eremuak imigrazioa, gizarte bazterketa edota etnizitatea dira, eta gai hauetan artikulu eta liburu ezberdinak argitaratu ditu. Gaur egun, Eusko Jaurlaritzako enplegu eta gizarte gaietako saileko aholkularia da. Nire aldamenean, beste aspaldiko ezaguna eta Euskaren eremuan aski ezaguna, Xabier Mendiguren berezi hartu, beste Xabier Mendiguren bat baitago gure artean. Idazlea eta itzultzailea. Itzulpen gintzan jardun du batez ere, eta itzultzaile belaunaldi berrien prestakuntzan ekarpen handia eta eskerga egin du. Euskaltzain urgazlea da. Okerrez banago badira ja 28 bat urte. Okerrez banago 1975ko ikainaren 27an, uste dut izendatu izan zela, urgazle. Metro kuadroko uste dut urgazle ugari dagoela hemen. Euskararen gizarte erakundeen kontseiluko idazkari nagusi izandakoa, elkarte bereko orezko presidentea da, eta halaber Euskal Gizartearen kultura aniztasuna babestu eta sustatu nahi duen Euskal Herria Hamaika Kolore egitasunaren eleduna ere bada. Nire eskumatara Olatz Irizar Martinez, kazetaritzan lizentziatua, Emun Kooperatiba Elkarteko bazkidea ere bada, eta hainbat urtez teknikari lanetan jardun du, eta egun kontseilu errektoreko presidentea da. Halaber, Emuneko IGB-ko berrikuntzarloko eta anizasun eta imigrazio zerbitzuko produktu aditua eta teknikaria ere bada. Hainbat ikastaro, hitzaldi eta bar eman ditu, anizasunari eta imigraziari buruz. Beraz, ikusten duzuen bezala, bidaiariak baditugu, tartea laburtu egin zaigu, berandu iritsi zaizkigulako, baina goazen.
Uste dut bakoitzak bere eremutik lehenbizi aurkeztu nahi zuela pixkat non ari zen. Nik uste dut ona izango litzatekela labur bada ere, bakoitzaren jardun eremuak labur biltzea. Okerrik ez dela, olatz emango dio lehenbizitza. Bueno, Ramonek esan duen bezala, ni emun kooperatibatik nator. Emun kooperatibak 15 urte ditu, eta bere sorreran hizkuntza normalizazio planak egiten zituen, batez ere enpresentzat, ondoren hainbat erakunderentzat hasi ginen egiten, horien artean udalak eta aldundiak eta horrela. Eta, ja duela laupabost urte argi ikusi genuen, badakizue krisian sormena eta landu inbardala eta olako gauzak, eta gure eremua diversifikatu beharra, eta gauza ezberdinak egiten hasi ginen, eta horien artean aniztasuna lantzen hasi ginen. Zergaitik aniztasuna, askotan euskararen gai ateratzen genuenean, batez ere herrietako euskara planak eta lantzen genituenean, etengabe ateratzen zitzaigun gai bat zelako, eta bestetik gaia bera ere gustoko genuelako. Orduan pixka bat, dezakegu azkeneko 5 urtean, aniztasuna ere lantzen ari garela. Xavier, orain 11 kolore egitasmoaren ereduna zara, beraz nik uste interesgarria dela 11 kolore egitasmoaren nondik norakoak labur biltzea. Gaurko mahai inguruanen izenburua, nik nire bizitza osoan zehar nolabait, bizi izan dudan zerbait izan da. Euskara, hizkuntza aniztasuna, eta azken 20 urte hauetan modu oso berezi batean. Hor hasi nintzen ia, praktikan, jatorri anitzeko, gaur deitzen ditugun, pertsona, eta etorkineak ere tartean direlarik, pertsona horien euskara eta euskal munduarekiko hartu emanez ere, horrasi ginen. Kontseiluan bertan ia egin genuen jardunaldia bere garaian, gai honen inguruan, ia urtea dira, eta arrezkero, pauso desberdinak alde batean edo bestean, gero topaguneak egin zuen 11. urtean, 2011an ere egin zuen ekitaldi importante bat Durangon, eman dira pauso asko euskararen munduan. Egia da, poliki-poliki, jende bat, bai euskararen munduan, bai unibertsitatean, eta bai jatorrian hitzeko pertsonekin hartu emanetan zeudenen artean, hurbildu egin gara, ginen, gai honen inguruan zerbait denon artean egiteko asmoarekin. Eta hain zuzen hori da Euskal Herria 11 kolore. Hor kultura, identitate, hizkuntza eta aniztasunen defentsa gisara lan bat, prozesu bat abian jarri dugu. Hor alkartu gara, bai erakundeen laguntza, eta baita ere izan dugu unibertsitatearen, euskara munduko jendearen ordezkaritza bat. Azkeneko urte honetan, pasadan urte honetan, kanporatu gara, irudi batekin, webgune batekin, ekitaldi berezi batzuk, aurkezpen batzuk bai Donostien eta bai Bilbon egin dira, eta hor adierazi dugu, gure adierazpen bat, webgunean bertan daukazuet irakorri dezakezu adierazpen hori, zeintzu diren printzipioak, guk nahi dugu Euskal Herrian une honetan dauden jatorri desberdineko eta jatorri desberdineko hori azpimarratzen dugu, ze etorkinak hitzarekin ezbaitu hori agortzen. Gure artean daude, bai aspaldi, frankismoaren garaian etorreteko pertsonak, eta oraindik ere askotan gure artean arrotzak direnak, euskararen mundurako, etorri dira geroago beste belaunaldi batzuk, hor daude ere hijitoak, nahiz eta hemen bertan egon guretzat arrotzak izan direnak 200-300 urtetan, beraz jatorrian hitz hori azpimarratu nahi dugu bereziki, eta ez hainbeste etorkinak. Etorkina nahiko gauza pasakor bat izan daiteke. Baina jatorrian hitzeko izatea eta aniztasun horretan irautea hori luzeago izan daiteke. Eta gu nahiko genduke guzti horietara euskararen mundua eta euskal kulturaren mundua ireki, zubiak eraiki, eta hemen biziko diren pertsona hori guztiek etorkizunean elkarrekin eskubide berdintasunean euskara partekatu eta beren kulturak eta hizkuntzak ere erabili eta landu ditzatela. Eta hori da ekimen honen helburu nagusi. Eta horretarako pauso batzuk eman ditugu eta aniztasunaren eguna sortu dugu eta horri orain edadure eman nahi dugu Euskal Herri osoan zehar. Ez bakarrik Gipuzkoan, nagusiki horra hasi delako, bai Nafarroan eta baita iparraldeko lurralde guztietan. Guretzat, hemen egin behar den lana da, lehenengo, kanpotik edo barruan urteetan dauden hoiei, esuak luzatu, hor daude ere erregio etxeak, eta hor daude beste hainbat errealitate, funtzionatzen dutenak, eta guzti horiekin nahiko genduke, etorkizunean,
herri bat, eta kultura bat, eta euskal ondasuna den euskera hori konpartitu. Eta hau da guk ekimen honen bitartez egin nahi duguna, berdintasunean herri bat eraiki nahi dugulako, oraindik estatu bat ez duen herri bat garelako, baina gu pres gaudelako hasieratik ongi etorri egiteko pertsona horiei guztiei. Eta nik uste dut, azken urte honetan izan dugun esperientziarekin esan dezakegula, jarrera honek onarpen zabala izan duela, eta orain gizartea sentiberatu behar dugu. Eta horretarako ere, gure webgune horretan badaude hainbat atxikimendu, eskatu ditugu atxikimenduak, adierazpenarekin badatu zenean aldetik, eta 800-etik gora doaz atxikimendu hori. Beraz esan nahi du, bide txiki bat ireki dugula, eta beste alorretan gauza bera antzekoak egiten ari direnekin, hemendik aurrera nahiko genduke hurbilagotik, hau aurrera eraman. Orain uste du nahikoa dela, hori dela idea nagusia, eta gero elkarrizketan argituko ditugu hor dauzkagun gure planteamentuak, eta bar. Bueno, nik egia esan, nolan euskera ez dut izan aztergune holan privilegiatua neure ibilbidean. Gertatzen dena da, euskaldunok areno beti izan ditugula honelako kezkak, ezta? Eta askotan izan garela todologoak, ezta? Eta batez be euskal munduko kontuetan nahi eta nahi ez sartu behar izan dugula. Ni bili nintzenean hor batez be ikuspegin, konturatu nintzen alako batean, behar bada gai honi heldu beharko geniokela. Ze, usteot, logikoa izan den moduan, lehenengo eta behin harreran egon gara kezkatuak, eta nik usteot harrerari eta gizadu intasunari eman diogula importantzia gehiago oro har, nik esango nuke aktore guztiek eman diogula importantzia gehiago aspektu kulturali bari eman beharrean, euskeraren zabalkundeari eta euskeraren kezkari eman beharrean, eta hori izan da lehenengo fase. Halako baten heldu behar zuen, behar bada gaur bezalako ekitaldi bat antolatzea, eta zutinosun Durangokoan ere horretan parte hartu nuen bere momentuan, eta hainbat kontutan, ez da, baina beti izan da lan periferiko antzeko bat. Baina halako batean konturatu ginen, ikuspegin egin behar genuela egitzenik gauza bat, eta zen, hizkuntzan katalogatzea. Eta horti sortu zen UNESCO etxearekin batera egin genuen ikerketa hura, eta han aurkitu genituen behintzat euskal lurraldeetan, zehor Nafarroa sartu zen, gutxiendik ezagutzen zirela 108 hizkuntza ezberdin, ez praktikatu. Zegero, ezin izan genuena bere momentuan izan zen, ia hizkuntza bakoitzak zenbat hiztun zeukan. Hori ezin esan genuen egin, eta hor geratu ginen, ezta? Baina hor neurri batean, aniztasunaren inguruan, eztabaida bat zabaldu zen. Eta gero, nik beti hemen aukin izan dudan kezka bat, eta hori beste erabateko kezka bat, kezka teorikoa, eta kezka pertsonala, eta kezka humanoa ere bada, ez da? Honen inguruan sortu litezkeen larritasunen inguruan, ez da? Hor hasi nintzela nahiko harin aztertzen, ez da? Eta horatzen dut, Eduardo Ruiz Bieitezek 2007an edo antolatu zituen jardunaldi batzuek, ez da? Eta batez be, aniztasunari buruzkoa zirenak, hor egin nuen lehenengo lan artikulu oso luze bat, zeuden larritasunen inguruan, ez da? Eta ia larritasunak nola, tratatu zitezkeen, ez da? Zehor badago, Charles Taylorek esaten duen kontu oso interesgarri bat, eta da, norberaren ametsak bestearen amets gaizto direnean, eta bestearen ametsak norberaren amets gaizto direnean, ez da? Eta hor, egon liteke nolabaiteko neurotikoen aliantza bat, ez da? Eta behar bada horrek kezka sortarazten digu. Horren inguruan, eta hori nola kudeatu, hori izan da nolabait nik egin dudana. Eta horren inguruan idatzi dut nahiko. Ze horrek kezka handia sortu izan dit, ze azken finean, behar bada hori da, hemendik aurrera asko aztertu beharko duguna. Nik beti gogoan daukat Joseba Ibarrak, berritzegunekoak,
oso tipo interesgarria kontu hauetan, beti esaten du honek, ez da, hizkuntzan iztasunari buruz hasten garenean beti amaitzen dugu euskararen inguruan hitz egiten. Behar bada, euskaldun hori gertatzen zaigu, eta logikoa da hori ere gertatzea. Pentsatu behar duguna da, hemen egon liteke alde batetik, ez dut esango erresistentzia, baina egon daiteke euskararen ganako erresistentzia bat zenbait sektoreen aldetik, azken finean, eurek migraria tira hona etorri dira, Espainiara etorri da, talako batean aurkitu dute beste realidade kultural bat. Horre sortzen du nolabeteko shock bat, ez da? Baina beste alde be, egon da hemen euskal munduan aritu izan da, alfabetatzen eta hainbat kontu egiten da, bizitza oso bat ematen, eta esaten du, orain barriro hasi behar dugu beste aldaz gora bat, ez da? Bueno, usteot guzti hori oso interesgarria dela, ze horren inguruan sortu daitezkeen angustia gurutzatuak oso importanteak dira. Eta horiek ondo tratatzea izango da, hemendik aurrera egin beharko dugun benetako lan mardul eta interesgarri bat. Nik uste dut, oraintxe bertan Xabierrek esan duela gauza bat hasieran garrantzitsua dena. Esan du, lanean ari zela, gaiarekin lanean ari zela ikuspegin, eta olako batean konturatu egin zela, agian gaiari heldu behar zitzaiola, bai? Guk uste dugu, eta gure esperientziatik esan dezakeguna da, hizkuntzen kudeaketak egin behar diela, baina beti egin direla. Gertatzen dena da, igual, orain arte modu inkonstientean egin direla, bai? Ikuspegi batek lana egitea, euskara, kontuan hartu gabe, hizkuntza kudeatzen ari zen. Agian inkonstienteki, baina kudeaketa bat egiten ari zen. Ez zuen euskara zentralidadean jartzen, ez zuen euskara, ez zion euskarari aitortzen jatorri berriko jendearekin egin dezaken zubilana. Orduan, guk esan nahi genuena zen, azkenean beti egiten dela hizkuntzen kudeaketa bat. Gertatzen dena da, modu inkonstiente batean egitetik konstiente batetara pasa behar garela. Eta guretzako, bi oinarri izan behar ditu hizkuntzen kudeaketa konstiente honek. Alde batetik uste dut saiatu behar garela euskarari aitortzen elkarbizitzako hizkuntza izan behar dela eta izan daitekela. Eta beste alde batetik, hemen dauden beste 100 eta piko, orain Xabierrek 108 esan ditu, goizean uste du Markosek 140 esan ditu, beste hizkuntza guztien aitortza ere egin behar dugula. Orduan ikusten dut bi oinarri horiek garrantzitsuak direla. Eta gero ametsak eta amesgaiztoak eta horra aipatu dituzun hortan, nik uste dut hemen konturatzen bazarete horrelako foroak eta daudenean, horrelako jardunaldiak eta beti dago euskalgintzako jendea. Batzutan publikoan, beste batzutan hemen eserita, beste batzutan, eta hori ez da kasualidadea. Nik uste dut azkenean euskalgintzak egin duela hausnarketa garrantzitsu bat, Xabierrek ere esan du, Xabier Mendiburenek ere esan du, ez? Egia da hasieran bildurrez ikusten diala gauza batzuk, baina nik uste dut euskalgintzak ikusi duela, ez? Bildurretik erronkara pasa behar zela gaia, eta gure erronka hori izan behar dela, ez? Hona etortzen dien pertsona guztiak, jatorrian itzeko pertsona guztientzako euskara elkarbizitzako hizkuntza bihurtu behar dela, bai? Badakita esatea, besterik gabe erraza dela, ez? Gero egitea dela zailago. Nik uste dut orain, guk esango nuke ia gaindituta daukagun hausnarketa hau konpartitu egin behar dugula gainontzeko eragileekin, ez? Euskaratik aingertu ez dauden eragileekin. Euskararen zentralidadearen kontua gaia aipatu denez, gero helduko diot kontu hori gai interesgarria baita. Baina galdera bat egin nahiko nizueke, lehenbizi xat abia puntu bat eman alizateko. Euskararen errealitate demolinguistikoa anitza da. Bai lurralde batetik bestera eta lurralde bakoitzean. Lurralde bakoitzean eskualde batetik bestera. Bilbon gaudenez gero, ez da bera errealitate demolinguistikoa euskarak bizi duena Lea Artibai eskualdean edo ezkerraldean. Nahiko nuke zuei galdetu, pixkat abia puntu gisa geroko eztabaida horretan garatu alizateko, ea nola uztartzen ditugun etorri berrien kontzentrazioa eta euskararen egungo bizindar etnolinguistikoa. Nik uste bi elementu horiek uztartzea garrantzi handiko kontua dela, hainbatetan esaten dugunean euskararen zentralidade hori egiazkoa ote den leku batetik bestera eta
Euskararen errealitatea eta Euskal Herriko errealitatea kontuan hartuta. Behar bada hitz emango diot Xabierri, goan baitut 2009an egin genuela horri buruz txosten bat, aurkeztu genuen gero euskaltzen dian, eta nik uste dut horre geroko eztabaidarako abiapuntu egokia eskeni edo abiapuntu egokia eskeni aldikula horrek. Hombre, nik, bai, bota. Labur, bai. Ez, nik Euskararen kontu guztiak aztertu ditut batez be ikuspegi soziologiko batetik, eta ez ikuspegi soziolinguistiko batetik, ez da ikuspegi linguistiko batetik. Nik horretan ez daukat idearik bez, egia esan da, ezta? Baina ikuspegi soziologiko batetik beti ardura handia eman dit, dagoen nolabaiteko esango nuke deskonpensazioa, ezta? Zeren nik ura baduzue badaukat eukin hemen mapa pare bat eginda, ezta? Eta mapak erakutzen ditzak, ez da? Baina nolabait esateko euskeraren bermearen geografian imigrari gutxi dago. Eta euskera importantea deneko toki batzuetan egon daitezke immigrazio konzentrazio interesgarriak, eta hori izan daiteke benetan toki oso importante bat, benetan hor experimentazio egiteko. Baina ikusten badugu immigrazioaren geografia eta euskararen geografia nolabait deskonpentsatuta dagoz. Eta orduan, niri hortik sortaretzen zaizki zenbait kezka. Eta kezketariko bat da, ia non dago zen, egotekotan eta nik uste dut badaudela, euskararen muga sozialak. Eta orduan, euskararen muga sozialak existituta, segon daitezke muga politikoak, baina nik uste dut ez direla importantenak, egon daitezke muga instituzional, baina uste dut ez direla importantenak, nik uste dut euskarak muga soziala dituela. Eta muga sozial hori ditueneko tokietan, da batez be, immigrazioa kokatzen deneko tokia. Orduan, hor, badaukagu erronka bat, eta erronka benetan importante bat. Eta orduan hori nola tratatu, benetan da niretzat interesgarria izan litekena eta aukerak berriak planteatzeko eszenatoki bat. Azken finean ikusten badugu, gero gura oso bitartean, beste norbaitek idazten duen bitartean, ipiniko ditut mapak, baina nik uste dut hori beste modu bat tratatu behar dugula, ikusi behar dugu zer egin horrekin eta neurri batean elementu edo datu hori kontan hartu. Nik neure esperientzia familiar bat azaldu nahiko nuke, nola liteken urte batzuen kontua da. Nik neure familian badut koñeta bat, euskera ez duena ikasi, eta Londresen jaio dan beste koñeta bat, euskera primeran ikasi duena eta lan egiten duen euskeraz. Eta bi abezi dira oso distantzia laburrera. Segurazko esperientzia hau, beste askori ere gertatuko zaio beste dato batzuekin. Baina zerk egiten du persona batek etorri toki batera eta bertako hizkuntzaintzako hartu eta gero gainera bere burua gaitu hor lan egiteko. Eta beste bate berriz egunero ikusi euskara erabiltzen dela eta ez egitea edo ez sentitzea premiarik alegin berezi bat egiteko hizkuntza horretara pasatzeko. Hau da, Zumarragan jaiotako baten esperientzia eta, Londresen jaiotako beste baten esperientzia. Nik uste dut hori dela gune bat, hau da, lehen Xabierrek esaten zuen bezala, toki batean euskararen presentzia indartsua dago, Goierriko kontu bat ezari naiz, Goierriko jendea ezari naiz, baina baita ere, badaude gune industrial eta urbano oso erdaldunak, frankismoaren garaian metatutako pertsonez eratuak, eta oso elkarren parean bizi dira, baina zeharo bi mundu desberdin bezala. Ni daki dela hor inor gutxik egin du lanik urteetan zuiak eraikitzen. Eta hau da hain zuzen ere guk gaur martxan, abiatzen ari garen Euskal Herria Hamaika Kolorekin egin nahi duguna. Zubiak eraiki behar ditugu mundu paralelo gisako horien artean, batak bestearena aintzat hartu, baloratu, eta etorkizuna batera eraikitzeko tresnak sortzeko. Eta hori nik neure ingurune batean ikusi du gertatzen dela,
Eta gainera gaur egun lan batzuk egin daitezke, edozein, mendipunta batetik egin daiteke, itzulpen lana edo lan intelektuala. Ez dago beti derrigor fabrika batera ere joan beharri. Egin daitezke modu askotako lanak. Eta hori gero eta gehiago ari da gertatzen gune euskaldun horietan. Dauzkazu lan oso kualifikatuak egiten, naiz eta orain arte oso baserri giroko guneak izan diren horietan. Aldaketa bat ari da gertatzen. Baina hor ezinbestekoa da pertsona kulturaduna, gaituak, dakitenak eta jendearen artean elementu berriak ezarri eta eraikuntza planak egiteko gai direnak. Nik horri ikusten dut, ez da hiri handietan derrigor ere, eta ez da ere, baserri girorik ez dago, baina landagiroko tokietan, hori berdintzu da, baina behar direna da artikulatutako elementuak eta pertsonak eta taldeak hurbiltzeko. Irakaskuntzan alde batetik, eta gero eguneroko lan desberdinetan. Eta nik uste dut pixka bat irekitze hori dela lortu behar duguna, eta erantzunak bereales ikusten dira. Egin genezake, garai batean egin genuen ere, kanpotik etorritako euskaldunek zer egiten zuten gaur Euskal Herrian, eta oso kualifikatutako ekarpenak egiten dituzte horietako askok. Eta beraz, saltoak ematen dira gutxien ustedan tokian. Beraz, nik hor ikusten dut, gaur badauzkago aukera batzuk, orain dela 30-40 urte agian ez genituenak ikusten. Gaur gertatzen dira eta hori areagotu egin dezakegu. Baina jarrera indartsu bat, fenomeno honen, hau da, abegi hori egitea, eta Euskal Herrira etorri direla, eta Euskal Herri eta hizkuntza da kultura bat daukagula konpartitzeko, hori oso indartsu nik uste dut, denon aldetik jarri behar dugula martxan. Eta horretarako lana egin behar da, eta egin behar da maila guztietan, eta hori da gu nahiko genukena. Ez, bakarrik. Baina, hor daukazue, hemen daukazue, nik konsideratzen dudan mapa batez be euskararen bermearena. Hau da geografia, ez aurrekoan. Hau da, udalerrika, portzentaiak ikusita, ilunen dagoen tokia da, euskararen presentzia nabarmenagoa dagoeneko tokia. Orduan hori ikusten duzu, bai nahi baduzu Mungiatik hasita, Orozko, eta, ez dakit, Donibane Loitzuneraino edo Donibane Garazineraino, dago nolabait esateko euskararen bermearen mapa. Hor mantenduko da, mantentzekotan, eta hortik abiatuko beharko du, eta hortik irradiatu beharko da. Honek ez du esangura, beste toki batzuetan ez dagoenik, modu esangurantzu batean, euskararen portzentai oso importante bat, baina hemen hiriak kanpo geratzen zaizkigu, mapa honetan. Naiz eta badirudien barruan daudela, hiriak kanpoan geratzen zaizkigu. Pasatu hurrengoa. Hau da, mapa berbera, baina eskualdeka. Mapa berbera eskualdeka. Eta hemen ikusten dugu, portzentairik altuenak direla batez be, Lehartibaik ematen dituenak, eta gero Urola kostaldeak, eta gero, beste egoera batzuk leudeke, behar bada, non portzentaia txukitu egiten den 150 edo. Hurrengoa. Eta hau da, immigrazioaren mapa. Orduan, dantza egiten bada batetik bestera, aurrekotik atzera, Ramon, aurrekotik atzera, ikusten da neurri batean, hor ez dagoela posibilidade, esango nuke, ez dute esangura ez dagoenik, baina nolabait elementu hau kontutan hartu behar dugula. Euskararen mapa eta immigrazioaren mapa oso ezberdinak direla neurri batean euskararen lurraldeak kontutan hartuta. Honek ez du esan nahi, eta nahi bago hemen izten dugu, honek ez du esan nahi momentu batean, ezin daitekeela esperimentazio importanterik egin. Eta egin daiteke, eta nik konbentzutan nago, badadela lurralde aproposak momentu honetan egiteko, eta lurralde baino udalerri ugari dagoela esperimentu honak egiteko, baina berba da hori geroko gaia izango da, eta gero tratatuko dugu. Segurazko honen atzealdean badago errealitate eta egitura sozioekonomiko jakin bat, eta intzuzen ere bultzatzen duena etorri berriek eremu jakin batzuetan gehiago kontzentratzea beste batzuekin alderatuta. Baina errealitate honek nik uste askotan hitz egiten dugunean interbentzio planez eta integrazio politikez eta bestalako kontu ez, nik uste dut komeni dela era horretako kontuak aintzagotzat hartzea. Eta hortik nola lehen aipatu den euskararen zentralidadearen kontu hori, nik ezakidana da, eta galdera egin nahi dizuet,
etorri berrien etorrerak ea hizkuntza arazo berririk planteatzen ote duen gure artean. Nik uste dut hemen akats bat edo egiten dugula, ez? Euskarak bazuen arazoa lehenagotik. Ez dute etorri berriek sortu arazoa. Agian areagotu egin dute, baina ez dute beraiek sortu. Nik uste dut hori kontuan izan behar dugula, ze askotan errezena egiten dugu. Begira, orain, asidia ez da ginundik etortzen, eta orain arte indako lana, orain arte egindako lanak, fruitu honak eman izan balitu, seguraski ez genuke horrelakorik esango. Beraz, nik uste dut hori importantea dela kontuan hartzea. Arazoa lehendik zegoela. Euskarak, eta lehen gainera Euskal Herriko mapa jarri duzu, Euskal Herri osoka, Euskararen territorio osokoa jarri duzue, eta ni gainera Nafarra naiz, eta ikustea ze kontzentrazio dagoen herriberan, eta jakiteak, herriberan ez dagoela Euskara ordaindu gabe ikasterik, asko esaten du, esan nahi dut, arazoa lehenagotik zegoela, ez dutela beraiek sortuta, nik uste dut hori kontuan hartu behar dugula. Eta gero bada beste gauza bat, ez dakit, egia da, kontzentrazio eremuak, seguraski zonalde soziolinguistiko konkretu batzutan ematen diala, eta kasualidadez edo ez, justo ez dela Euskara gehien erabiltzen den tokitan. Nik uste dut, eta hau Euskaldunon lana izan behar da. Etortzen dien pertsona hauek ez dira etortzen gure hizkuntza salbatzera. Guk nahi dugu gure hizkuntza salbatu, ez beraiek. Orduan, guk erakutsi behar diegu. Berai gu hurbildu behar gara eta guk esan behar diegu. Hemen badela beste hizkuntza bat. Eta nik uste dut, badaukagula argudio oso potente bat, eta da, Euskarak ematen duela. Ez duela ezer kentzen. Euskarak ematen du. Eta hori da erabili behar dugu. Eta Euskarak ematen du edo zein tokitan. Gauza asko emate ditu. Ematen du talde bateko parta izateko aukera, identitate ematen dizu, gauza asko ematen ditu, aukera berdintasuna ematen dizu, eta hori dena ematen du Barakaldon edo Ordizian. Nik uste dut pixka bat hortik... Nik esan nahi nuke, hasieratik daukagula arazo bat kanpotik edo, nik ez nuke gehiagi erabili nahi etorkinaren hitz hau, ze azkenean hemen persona asko egon dira urte askotan, teia ez geniek edeituk etorkina direnik, baina mundu paraleloa sortu dira. Inoiz, ona etortzen dena, eta orain datozen egin dezakegu, norbaitek harrera egin behar die, abegi on bat egin behar die esanez nora datozen. Eta hori Espainiatik egiten bada, Espainia oso gauza astrato eta handi bada, eta gero, konturatzen dira, lekuko ezaugarria daudela. Ona etortzen denak, hemen aurkitzen du beste mundu bat, beste hizkuntza bat, beste ohitura batzuk, eta Katalunian doanak beste batzuk, eta bar. Orduan, gure aldetik nik uste dut daukagun muga bat dela, behar dugula hasieratik datorren edon hori, eta lehen didaudenekin ere berdin, hurbiltze lan bat egin behar dugula, azaltzeko zer den herri hau eta nola ikusten dugun guk euskararen munduarekin bat egiten dugunok edo euskalduna garenok, eta zer nahiko genuken etorkizunari begira berarekiko eta eure buruarekiko. Hori egitea, nire ustez, lortu behar dugun zerbait da. Eta gero, euskara ondasun badenezkero, ingelesa edo beste edozein hizkuntza ikastea bezala, berek izan beharko luteke eskubide berdina ikasteko. Eta horretarako behar diren baliabideak ezarri egin behar dira. Ze gaur egun, pertsona horiek, kanpotik datozenek azken aldia mintzat, nahiko arazo izaten dute bizitzearekin, gainera beste hizkuntza bat ikasteko orduak bilatzeeko. Orduan nik uste dut hor, daukagula ondo pentsatu beharra, ze eratako malgutasunarekin joka dezakegun, pertsona horiek izan dezaten aukera, lehen, latzak esan duen bezala, talde batean integratu nahi badute. Toki batzuetan hori oso ezinbesteko izango da, beste batzuetan gutxiago ez dute sentituko premia hori, erdalgiroa handia delako. Baina nire ustez, akatsa hortik hasten da. Ez daukagu harrera egoki bat egiteko modurik, eta hori bilatu egin behar dugu. Eta gero baliabideak aukeran jarri behar dizkiegu, eta esperientzia txiki batzu badaude, gero aipatuko ditugu, NEL taldeak eta olakoak, baina oso txikia direnak oraindik. Lana eta euskara ikastea elkarrekin lotzea. Eta horretan Petralserrek lan interesgarri bat egiten diardu, Gipuzko aldean oraindik, baina hori edatu daitek. Badaude persona batzuk, poliki, bi gauzak lotzen ari direnak. Baina, bueno, esperientzia horiek areagotu egin behar dira eta zabaldu egin behar dira. Beraz, nik uste dut, abegia egitea eta gero ikasteko aukerak
denei doan eta ugari ematea hori ezinbesteko zerbait dela, nahi baldi badu elkarrekin zerbait eraiki. Bai, Olatzek esan du eta beharra hor trampa egin daitekela, ez da edo nolabaiteko egia osoa ez esan eta egia da. Ez da? Baina egia dena bai da nik uste dut eta neurri batean egia borobil bat immigrazioak euskarari arazo berririk ez dio ekarri. Ez dio ekarri. Bakarrik egin duena da agian euskarak bere gizartearekin zeuzkan arazoak intensifikatu. Eta orduan kontua da hor nola jokatu. Horregaitik esan dut nik lehen, nik bai uste dudala, behar bada azken urteotan egon izan dira nolabait bi korronte handi, nolabait esateko, bi korronte handi. Korronte batek esan du, behar bada ez tala ipini zitekeen guztia maila politikotik eta maila instituzionaletik euskera suspertzeko. Eta egon daiteke beste korronte bat, ez da? Eta ni hor gehiago kokatu naiteke, esanez, euskerak mugak zituela eta agian guk borondatean oinarriuta uste genuela borondatearekin gehiago egin zitekeela. Baina, klar, borondateak baditu bere momentuan alegin kostu batzuk eta ez da erreza, zenbait kontestutan aurrera egitea, garatzea egunerokotasunean bizitza oso bat euskaraz, euskera bera ikastea eta barezta. Eta nik uste dut hori gainera asko nabaritzen dela, zatu baterako, hona bakarrik online lizentzia bat hartuko dut, euskararen salmenta nola egiten den ikusteko. Duela 30 urte, euskara saltzen zen ikasi beharreko osagai komunitario politikoa, azken finean, gure nortasunaren espresio modura, eta momentu honetan euskara saltzeko erabiltzen dira batez be euskararen erakargarritasunaren edo erakargarritasunen katalogoa. Hau da, azken finean gaur egun euskarak izan behar du jostagarria, divertitu egin behar gara, euskara amablea da, laguna da. Hau da, horrek adierazten du soziologian oso importantea den transizio bat. Komunitate logika batetik, elkargo sozietate logika batera pasatzen garenean. Hau da, solidaritatea mekanikoa den momentutik edo solidaritatea kondizionala deneko momentu batera. Claro, honelako elementuak daudenean, nik uste dut, badaukagula parada oso interesgarri bat. Oraintxe bertan, agian, gure kezken katalogan genituen gaiak berreskuratzeko eta barriro maigainan ipintzeko. Gutano pentsatu dugu euskara ikasteak suposatzen zuela euskara erabiltzea. Gero, hor aritu zaretenok, badakizue jauzi ikeragarri bat dagoela eta gauza batela ikastea eta beste bat erabiltzea. Zein zaila den, jakin izan arren oso ondo espadakizu, gero erabiltzea. Hor egun behar dute elementu zailagoak ukuste dituguna baino. Hor ikerkuntza sakon bat egon beharra dago. Eta nolabait, nik esango nuke hor diagnostiko amankomun bat ere egon behar du eta lortu behar da. Ze bestela, agian egotziko dizkiogu erantzunkizunak ez dituenari eta behar bada ustez genuen baino asko zailagoa da. Gaur bertan egonaiz kasualidadez Kike Amonarrizekin eta hemendik zebilen, eta esan dit, Euskaldun kopurua berak milioi batekoa do konsideratzen duela, nik eta gita inbestekoa esango den. Behar bada pizka bat gehiago, 1.000 bat edo jauziko zitzaizkion sakura, edo ez dakit nik, pentsatzen nuen gutxago zela berak esan dit, baietz. Ani sinestu egiten diot, ez dutu zertan, ez da, sinesmenik auken behar izan, baina, hori horrela bada, Hombre, nik uste dut zifraik eragarria dala, ikusita non geunden. Behar bada, hor baloratu egin behar da zer egindan ondo, zer egindan txartu aztertu, eta orain parada egokia dago moduan, nik hau ez dute ikusten posible
izango danik eta oneri heltzea, bi baldintza ematen espadira. Bata da diagnostiko nahiko beretsu bat egitea, eta gero nolabaiteko koalizio, kolaboradore bat, edo elkarlanean arituko den koalizio bat egiten espada. Zer nik uste dut, momentu egokia dela elementu guztia eguei. Eusteko, aztertzeko zer gertatu den, nola gertatu den, zertan egin den ondo eta zertan hankasartu, eta uste dut, momentu zoragarria dela, barriro erreflexio bat gaurkotzeko. Abia puntua hor bat zegoen, hor betidanik egon izan gara, zelan suspertu daiteke jakitetik hitz egitera pasatzeko dinamika. Hori bil izan gara, zenbatean dira importanteak dauden eredu linguistikoak. Zenbatean dira traba, guzti hori berrikusi, beraztertu, eta nik uste dut, behar bada, lortu behar dela, nolabaiteko, koalizio bat lankidetzan arituko dana. Hori uste dut, ez dakidana da, euskararen inguruko, bere momentuan eta euskararen legearen inguruan egon zen konsensua gaur posibilote dan. Eta nik gurako nuke existitzea, baina hor, batez be, aktore principalak bi izan behar dira eta hirugarren bat seguru, baina importantea deritzo torreri azken finean badakigu, arazo batzuk genituela. Arazo batzuk intrinsekoak, beste batzuk gizartearekin, aztertu dezagun zer dagoen, non gauden, eta hortik abiatu. Ni dena den, planteatzen dugunean, eta diskurtso hauek baliatzen ditugunean, integraziorako bide, harrera, talako kontu ez izaiten gabiltzanean, kezka bat badut, eta ez dakit norarte ez eta gabiltzan edo burbuila batean edo alegiazko lurralde batean. Eta badakit politikoki ez dala zuzen izango behar bada, aitormen hori egitea. Bistan da, errealitatea badela lehartibain, lehen esan dudan bezala, ondarroan senegaldarrek ondarro eraz hitz egiten dute, gainera itxasura joaten dira, eta nahikoa denbora ematen dute itxasuan, hain zuzen ere, ondarroar gerozta gutxi jaten delako itxasora. Baina bistan da, esaterako, ezkerraldean dagoen errealitatea, edo Arabako Herrioxan, edo Nafarroako Herriberan, errealitatea oso bestelakoa dela. Nik oso ditz egiten dugunean, hemen gauza bada gazte belaunaldien artean dagoen hizkuntzaren ezagutza, eta beste kontu bada adin batetik gorakoek duten hizkuntzaren edo euskararekiko ezagupidea. Hori ala izanik. Ez ote diegu herritar berri horiei eskatzen hemengo de toda la vidakoek erakusten ez dutena. Edo horiei eskatzen ez dieguna. Ez dakit, iruditzen zait, hori da nik askotan entzun dudan galdera bat, ez? Eta iruditzen zait hori komentatzen dugunean edo galdetzen dugunean agian ez gaizki hartu ez, baina pensatzen ari gara eskatzen ari diegu, estra bat, nik uste dut hori dela aldatu behar duguna. Erakutsi behar dugu euskarak ematen duela, ez duela ezerkentzen. Baina Barakaldon adin batetik gorako gehiengoa erdalduna denean, nork nori eskatzen dio. Baina, hemen beste kontu bat. Hamaika koloren gure ikuspuntutik, hemen, etorkinez horretik gutxeo itzen behar dugu, nire ustez batzuk bat adatoz, azken aldi urteetan, da bale. Baina hemen dago jende mordo bat, orain dela urte asko etorri zena, eta hemen lasai bizi izan dena, bere burbuilan, ez du premiarik sentitu, lehenengo ideologikoak esate zitzaiolako zu zeure herrirazoaz, espainiarazoaz, espainolez badakizu, gaur Ego Amerikatik datozen batzuk ere joku berdintsua egiten dute. Gaztelania da, eta bar. Baina etortzen dira ona, eta ona etortzen badira beste zerbaitekin topo egiten dute. Orduan, kasuistika oso komplikatua da. Toki batean gauza gertatzen da, bestean gertatzen da, baina hau da fenomeno bat, eta guk horregatik ere garrantzi eman nahi diogu etxe erregionalekiko harremanari. Eta kontseilua bere garaian ere egin zuen saio bat
mundu horretara hurbiltzen eta horiei esaten hemen gaude eta nahiko genuke zuekin zerbait egin. Horregatik uste dut, errealitate hau ezin dezakegula ahaztu. Berriz ez dut aipatuko ijitoen kasua eta beste batzuena. Bueno, errealitate oso komplexua daukagu, urte askotako ohiturak eta inertziak eta daude, eta oso zaila gertatzen zaigu ikuspegi bakar batean hori guztia prozesatu eta guzti horrentzat irtera bat bilatzea. Orduan, horregatik iruditzen zait, Bale Artibai edo Goierriko gauzak, eta hortik beherako beste leku batzutakoak, segurasko tratamentu desberdina behar dituzte. Baina gauza badago garbi, ona etortzen denak eta bertan irauteko goa badu eta askok badute, seme alabak baldin badituzte ia esan nahi du hemen errotu nahi dutela, eta horiek izan nahi dute lehen mailako hiritar danon aurrean. Eta konturatzen dira hemen daudela batzuk aukera batzu dituztenak eta beste batzuk ez dituztenak. Eta hori bada errealitate bat, eta guk jardunaldiak egin genituenean Miramarren, kanpotik etorritako pertsonen nolabaizeko ordezkariek oso gogor esan zuten gaur euskara ikastea beraiei ezinezko gertatzen zaiela neurri handi batean, ez daudelako baldintzak beharko lituzketen bezala. Gero eztabaidatu daiteke badauden ez dauden euskara doan irakas daiteken, alez daiteken, baina hori, kesu hori, behin eta berriz eta indartsu entzun genuen. Ze unibertso adierazten duen horrek ez dakit. Han bazeuden, artikulatutako talde batzuen ordezkariek eta hori esan egin zuten behin eta berriz. Beraz, badaude gauzak egin daitezkenak eta egiten ez ditugunak. Beste gauza askoz gehiago egin daitezkela, segura asko bai, eta pentsatu ere egin ez ditugunak, baina eskatzen ari diren gauza batzu badaude, eta hori behintzat kontuan hartu beharko genuke. Aber zer gertatzen den kontu horrekin. Jende bat egotia hemen urtea daramatzana, Ego Amerikatik edo Magrebetik edo beste legoa etorri, euskara ikasen dutenak eta ezin dutela benetan lortu hori egia gertatzea. Gero ez gara hasiko errudunen bila, baina hori gertatzen dela berek esaten zuten. Beraz, horri behintzat erremedio jarri beharko genioke. Eta horregatik esan nahi dut, hemen daudela egoera batzuk, segurasko, landu daitezkenak, urteetan ez direlako, inor ez delako urbildu, inork ez duelako ezer planteatu. Eta hori batzuk adinekoak, eta ja, segurasko berandu xabarra izan daiteke, baina horien inguruak ere hor daude, eta lan egin daiteke lan ikuste dut. Eta horren adibide asko, daude, beraz, zaila da, eta gutxia golako mai inguru batean, dagoen kasuistika guztiaren aurreko iritzi bat nire ustez oso egoki ematea. Egin dezakeguna da, pixkanaka bakoitza dagoen tokitik hurbiltze prozesu batzuk ondo diseinatzen hasi. Eta ia badaude herri batzuk esperientziakin, lehen esan da aipatuko direla. Donostia aparte, Azkoitian, Agurainen, Aretxabaletan, Oñatin, Exkoriatzen, Bergaran eta imatokitan, badaude olako esperientzia, lanean ari direnak, eta bueno, hor behintzat pausoak ematen ari dira. Noraino iritsiko diren, nel esperientziak hor daude, Petrelserrek egin dituenak lanean ari diren pertsonekin, eta interesgarria dira esperientzia horiek. Eta hor optika bat aldatu eginda. Eguneroko lanean zeuk hobeto lana egiteko aukera bat ematen dizu euskerak. Eta hori sartzen ari da, erakusten eta praktikara eramaten. Bueno, olako gauza asko behar dira nire ustez. Berdin, tabernetan zerbitzatzen ari diren eta euskara ez dakiten entzat ere gauzak antolatu dira, eta horrek eman dezake ere bere erantzun bat. Esan esan dugu, zertarako ikasi behar euskara? Ez da beti behar, goiti behar gramatika perfecto bat ezagutzea eta euskara hitz egitea. Askotan nahikoa dira, oinarrizko esaldi batzuk, ondo antolatuak edo ondo bideratuak, hartu eman bat eroso bihurtzeko gizartean. Eta askotan hori ere ez dugu egiten. Beraz, nire uste dut maximalismoa galde bat erautzi, eta tokian tokiko radiografia batzuk egin, eta hurbiltze prozesu batzuk antolatu behar ditugula. Igual ez da izango egin liteken gauzarik goberena, baina funtzionatzen dute. Ez que lehen ebaki dizu. Ez lasai, bakarrik esan nahi nuen, badaukagula beste gauza bat lantzea hain zaila ez denata da, empatia. Helen esan duzu, ez? Azten gara hizkuntzan iztasuna, hasta bete bukatzen dugu euskaraz hitz egiten, gaur ere hori ari da pasatzen, ez? Xabierrek euskararen inguruko hausnarketa bat egiteko eskaera eta dena egin du, eta, bueno, nik uste dute euskal gintzan, eta Xabier Mendiguren segurazkin erikin adoz egongo da, hainbeste hausnarketa egin ditugu, hainbeste alditan, hainbeste plan estrategiko, beti behar dira hausnarketak, aurrera egiteko, zut esaten behar ez denik, bai. Esan nahi nuen, empatia landu inbar dugula. Askotan, ez gara gogoratzen, edo aztu egiten dugu, edo ez gara jabetzen,
azken aldian etorri dien pertsona hauek asko beste hizkuntza txikietatik datozela. Bai? Hego Amerikarrak argi dago gaztelera badakitela, baina beste asko badakite kitsua adibidez, edo beste hizkuntza batzuk. Eta oso ongi ulertzen dute hemen gertatzen dena euskararekin. Eta empatia hori ere landu egin behar da. Ez dugu lantzen. Lehen nik esan dut bi oinarri, gure ustez bi oinarri izan barko direla ez, hizkuntza kudeatzen, eta bat da hori euskara zentralidadean jartzerena, eta beste hizkuntza txiki horiekiko aitortza egin behar dela. Bai, eta aitortza hori eginez empatia lantzen ari zara beraiekin. Eta nik uste dut hori importantea dela. Bai, hori besterik. Bueno, Ramunen galderari erantzun da, behar bada bai, eskatzen diogu etorri berria den jende bati, agian bertan urte luzetan egon izan da, ezer egin ez duenak eskatzen dio gero kanpogari, baina hori zoritxarrez edo zorionez da seguren zoritxarra hundia, hori nik uste dut badela hemen egon izan den mundu ikuskera politikoaren hankasartze bat, sorburuko bizio bat, edo danadalakoa. Hemen euskarari eman zaio beti bigarren mailako importantzia bat, baita abertzalegoan ere. Hau da, azken finean, abertzale guztiek euskara balekite euskara asko sobeto legoke. Azteko. Baina, klaro, gertatzen dena da, importantena sekula ez da izan markadore kulturala. Importantena beti izan da markadore politikoa. Orduan, etnizitatearen oinarria, bada azken finean gu besteak bereizteko, ia politiko kizerzaren, horrek euskara bera azteko ahuldu egiten du. Ahuldu egiten du. Orduan hori da, abertzaletasuna sortu zenetik dagoen hasierako errazgu bat. Eta hori ukaezina da, bere momentuan esan zuen gure Sabinok, esan zuen, arraza galduta, betirako galduta geundela, baina hizkuntza errekuperatu egingo zala, baina arraza ez. Eta orduan arraza zen importantea, klar. Honelako guraso fundadoreak izan dituzunean, halako ondorioak dituzu. Halako ondorioak dituzu. Orduan, esango dena da, hori hor dago, horrek suposatu izan du alde batetik, hasieratik bertan ere ezaiola importantzia gehiago eman, edo barruan ezaiola importantziarik eman, izan behar zuenak euskarari. Bigarren, gero historia eratortzu gainera. Eta historiak sortzen ditu komposizio ezberdinak biztanlerian. Orduan hori hor dago. Beste alde batetik hizkuntza hirietan astiro irabazten ari da bere terrenoa. Azken finean euskaldun kopururik handiena hiri honetan dago. Bilbon dago, baina sakabanatuak. Ez komunitate bat sortuz, ez modu konzentratuan. Bueno, hauek dira, nire ustez, kontutan hartu behar diren faktoreak, hortik nahi bada estrategiak egiteko. Estrategiak egiteko. Eta ni bai uste dut, hor badagoela, lehenengo beste kontu bat askotan baloratzen ez dana. Ezkerralde guztian euskararen rekuperazioik eragarria izan da. Enkartazioetan euskararen rekuperazioa ikeragarria izan da. Eta halako kontuak ez dira baloratzen. Ez dira baloratzen. Orduan, behar bada, gure departamentuko batek, Ander Iturresek beti izaten zuen, eta berari entzuna dio zarri, euskara ikasi behar zuten heldu guztiek edo ikasi dute edo ez dute ikasiko. Esaten zuen horrela. Ez da? Orduan, behar bada, eskolari itxi beharko zaio lan hau berreskuratzeko. Eskolari bakarrik, seguruenik ez, baina eskolari bai. Orduan, nik hor da uste duena, hor egin behar dela, nolabaiteko esperimentazio ugari bat, agian gaur egun
euskaldun asko eta era berean inmigrari asko daudeneko udalerrietan abiatuta, ze hortik asko ikas daiteke. Eta hortik ikus daiteke, gero, elementu horiek esportatu daitezkeen ala ez irigunetara. Nik uste dut, berriatuan egin behar dela esperimentu bat. Immigrazioaren kopururik altuena, porzenterik altuena berriatuak ematen du gaur egun, gure erkidegoan. Ez Nafarroa kontutan hartzen bada. Horrelako tokia proposatira honelako gaietan negutegi lan bat eginda ikusteko nola egin daitekeen benetan esperimentazio bat, baina esperimentazio ez dramatiko bat, ez angustiatu bat, baizik eta itxaropentsu bat. Ze bestela gaur goizean aipatu da hemen, denpora oso dimentsio importantea dela migrazioaren prozesuetan, eta importantea da. Orduan, ikusi eta eskerraldean zer gertatu dan. Zenbat guraso erdaldunek euren seme-alabak ereduan sartu dituzten. Eta horrelako prozesuak ikusita, ni oroar itxaropentsua naiz. Ni nahiko optimista antropologikoa naiz oroar. Baina uste dudana da, horrelako prozesua ikusi behar direla, baloratu behar direla, eta hortik ikasgaiak atera behar ditugula. Baina, segurenik, populazio bati ezin diogu eskatu bertakoak egiteko presez dagoenak, baina populazio horren zati batek egingo du bertako askok egin ez duena. Eta bain beste puntu bat ikutu nahiko nuke. Hitz egin dugu urreratzeari buruz, empatiari buruz. Bistan da, beste kontu bat azpimarratu nahiko nuke, nik uste dut gehiago izain beharko nukela erkide berriez, eta ez honen beste ez etorkinez. Erkidea ditugulako, eta berdinkidetzat hartzen ditugulako, eta nik uste dut hori azpimarratzeari importantea dela. Baina noa galdetu edo planteatu nahi nuen hauzira. Integrazioa eta asimilazioa. Zenbaitetan hitz egiten da, euskararen mundutik edo euskaratik, euskara hizkuntza gutxiagotua da, euskarak atzerakada izan du, atzerakada bizi du oraindik lurralde batzuetan, bizi berritze bizkorra bizi du beste lurralde batzuetan. Baina esaterako gure artean dauzkagun erkide batzuek baita ere izan dituzte hizkuntza edo euskara erkidegoak bizi izan dituen antzerako prozesuak euren jaioterrietan. Eta beraz nola ezkondu pixkat, erkide berri horien integrazioa, ez asimilazioa, baina bakoitzak aldi berean dakarren hori ikustaraziz, bistaraziz, balio etxiz, eta dakarren hori bazterren utzi gabe. Ez dakit, nik behin eta berriro esan dut hizkuntza aniztasun honen aitortza egin behar dela, ez? Eta errepikatzen ari naiz behin eta berriro, hori ez? Barka, ez nukelako nahi euskarare bihur dadin asimilaziorako bide lagun, baizik eta integraziorako bide lagun. Bai, ulertu dizut. Uste dut ulertu dizut dela, bai. Bai, esaten nuen, aitortza egitearen beharra behin eta berriro azpimarratzen ari garela, ez? Eta, nik bi oinarri horiek aipatu ditut, ez? Euskararen zubi lana egiteko gaitasuna eta besten aitortza egitea. Uste dut lehenengo oinarria zubi lana izateren gaitasun hori euskalgintzatik behinik behin gehiago garatua daukagula beste bigarren hau baino. Bai, esaten dugu aitortza egin behar dela, ez? Aitortu, empatia bilatu behar dugula, beste hizkuntza gutxitu horiek erabiliz eta baina askotan folklorismoan erori gaitezke, ez? Lau hitz jarri, ongietorri lau hizkuntza gutxituetan jarri, eta zertxobait gutxiago ez du asko egiten. Ikuste dut hor sakondu beharra dagoela. Ikusi behar dugu ze paper ematen diegun hizkuntza txiki guzti horiei, baina nik uste dut paperen bat eman behar zaiela. Uste dut, adibidez, hezkuntza munduan, eta hezkuntza eragileen aldetik argiago daukatela. Esaten dute, adituek esaten dute, eta ni ez naiz bat ere aditua gai honetan, baina ama hizkuntza indartu behar dela bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren bat ikasteko.
Eta orduan oso garbi dago ona etortzen diren hizkuntza, beste hizkuntza batzuekin etortzen diren hoien ama hizkuntza indartu inbar dela eta hezkuntzako eragilek hala aholkatzen dute. Baina hortaz gain, gizarteko gainontzeko eragileen artean esaten dugu aitortu behar direla beste, baina gero ez dugu folklorismoaz aparte gauza asko ez ditugu egiten, hori horrela da. Nik gai honetan Garabidek jugezik egin duen esperientzia ezagutzen dut Hurbiletik eta uste dut interesgarri izan dela. Batez ere Hego Amerikatik datozen, Kitxua, Mapuche eta olakoen esperientzietatik ona etortzen direnek gero beste jarrera bat izan zeztain. Batez ere Ekuador eta Boliviatik etortzen direnek Kitxua, Aimara eta hizkuntza horiek egiten dituztenek. Garabidek proiektu oso interesgarri badu, handik hizkuntzaz arduratuta den pertsonak ona ekarri, eta hemen euskararekin nola lan egin den irakasten zaie, eta gero beraie proiektuak ere antolatzen dituzte antzeko gauzak beren lurraldetan egiteko. Nik holako batean parte hartu nuen, eta 4 tutore peko izan nituen, leku desberdinetakoak, Txilekoak, Boliviakoak, Ekuadorrekoak eta Yucatangoak. Egia da, hau bada modu bat, beraiek gero, leku batzutik etortzen dira eta beste batzutik ez dira. Yucatandik nekez etortzen dira, baina Boliviatik eta Ekuadorretik bai. Orduan, horiek ona etortzen direnean, eta lan egiten badute, ona etor daitezke beste jarrera batekin. Esan ez, nik badakit gaztelaniaz, baina baita beste hizkuntza bat ere, eta honelakoa da, liburuak haue dira, badituzten liburuak eta abar, eta egin daiteke hemen haien abegi edo hartze bat. Oain, kopuru batzuk ere behar dira, segurasko batzuetan kopuru oso txikiak izango dira, baina artikulatuta badaude, eta noizbenka beren artean biltzen badira, eta egia da, Bolivia erregratuareko talde nahiko garrantzitsuak antolatzen zituzten inauterietan, dantza egiteko, beraz esan nahi du, leku horietan badagoela giro bat, beren hizkuntza eta beren aukerak lantzeko. Beraz, pauso hau eman da, eta hemengo diruarekin, da hemengo interesarekin abian jarri da proiektu hori, eta ez dakit noraino luzatuko den, baina holako pauso batzuk eman dira, eta hori guretzat oso importantea da, esatea, garai baten gure horrekoa joan eta zuei gaztelania ikasarazteko tratu txarrak eman behar zituzten, orain guri dagokigu, gure aurrekoak egindako kalte hori zuei nola akitatzea. Eta hori ulertzen dute berek, oso ondo. Eta lan hau, hemengo diruarekin egin den, haundi ez da izango, ekarpena, baina egin da. Eta bide horretatik jarraitu daiteke, baina guk ere baloratu behar dugu hizkuntza horiek eta literatura eta kultura horiek duten balioa. Hemen ere antolatu daitezke aste kulturalak eta beste gauza batzuk, hoien herrietako kultura ezagutzeko. Beraz, horrek eskatzen du antolaketa gutxieneko bat, gu ere hurbiltzeko beraien gana, eta hori ezinezkoa ez da. Hor, behar da borondate pixka bat, eta bitarteko batzu jartzea. Eta gaina gaur egon daukagu tresneria bat lehen etzegoena. Gaur dauzkagun internetekin eta dauzkagun beste tresna askorekin, askoz hurbildu litezke lurraldeak eta lurraldetako pertsonak ere momentu batzuetan. Eta gauza horietanak eskura dauzkagu. Orain dela 40 urte, horretan ezinezkoa zirenak. Beraz, nik uste horretan, ados nago, itxaropentsu naizela, baldin eta gestio egokiak egiten badira, etorkizunean, eman daitezke, orain arte eman az ditugun pauso batzuk, eta onerako alde bateko entzat eta besteko entzat. Nik uste dut hori posible dela. Bai, nik honen inguran tokatalan posizio oso zehatzik, baina gaur goizen momenturen batean esan da ontasunaren kontra agertu dira, baina niri ontasuna politikoki zuzena dena, esotismo eta folklorismoa badabe neurri batean ondo datozkit, segitzindik abia puntuat dira. Zango, eta azken finean, hobe da horrela hitz egitea, beste modu batean, inola edo kontra hitz egitea baino. Orduan, hobe da, nonbaitetik astea, nonbaitetik astea. Eta hemen dignora nua, gaur gurutzen egon den izlaria, Xabier Etxeberriari, behin entzun nion gauza bat, eta usteot oso interesgarria dela. Berak esaten zidan, bazegoela gutxiengo nazionalen internazional bat. Funtzionatzen duena gutxi gora bera honela. Gu gainin majoak izan da, ez bagara estatu bat, baina oso majoak gara. Eta historian ez zaigu tokatu paper lan puntakoa, baina majoak gara, ez da?
eta hauek ere txikia badira, hauek ere majoak izango dira. Orduan, honekin zer esango lagot, nik uste dut hemen egon litekeela, behintzat gure erkidegoan, da zango nuke Euskal Herrian, edo behintzat zenbait sektoretan, eta mundu euskaldunean, hau da, gutxiengoaren esperientzia, gutxiengoa, gutxitua izatearen esperientzia dokasunean, nik uste dut sensibilidade berezi bat izaten duzula askotan, eta gutxiengo guztietein elkartu egiten zara. Eta nolabaiteko, zeure, arazoaren transferentzia bat eginda, sartu egiten duzu zeurera. Nik uste hemen badagoela nolabaiteko materia bat, oinarrian, azpimateria bat, azpigitura bat, gitzendik abegitasun hori adierazteko gainontzeko hizkuntzei. Eta uste dut, ikuspegi horretatik hasita, zuek egiten duzun lana oso ona izan dela. Gitxago ezagutzen dut 11 kolorekoa. Baina zuek egindakoa eta bere momentuan egin zenituztenak, topagunerik egin eta egindako haike esan da dizionario txikitxoak ere eta hainbat beste kontu egin zirenak, oso interesgarriak dira, ezta? Eta uste dut hori abiapuntu bat izan daitekeela. Baina gero, hor sartuko nuke Xabierrek esan duen beste kontu bat, eta da kopuruarena. Hau da, neurri batean ere, gauza bat da, zabalegotea edo zein hizkuntza adierazpenen aurrean, eta beste kontu bata zenbatean merezi duen ala ez. Zenbatean merezi duen ala ez. Orduan, nik hor bai uste dut egin beharko dela, zeu azken finean amaieran dirua eta aurrekontuak dira. Eta aleginak dira. Orduan, zabalik egongo nintzake, hizkuntz aniztasun hori kudeatzera, baina neurri batean ere hor sartu beharko liateke neurri kautelar batzuk, nolabait, ez agortzeko gure indarrak. Baina bai uste dut, eta esatu baterako balen aipatutakoaren arira, horrelako herri txikietan edo ladalerri txikietan hasita, egin litezkela horrelako esperimentuak ikusteko zenbatean kurrikulunetan inkorpora litezken ala ez, etorkinen hizkuntza batzuk. Ze, klaro, gero egiten badugu ere rekuento bat, ikusten dugu erdiak gaztelera hitz egiten duela. Agian esaten dira zuen kitxua eta guk hor ikusi genuen neurri batean ere askotan estigma bezala sentitzen zutela euren jatorrizko ama hizkuntza. Eta hori askotan zaila dela, eta hori geuk ere ezagutu dugu gurean, zenbatek erakutsi ez dion bere seme-alabei behi euskararik, ezta? Estigma hori zala eta. Orduan horiek ere prozesua dira hor daudenak. Nik hor ikusiko nukena da ze baliabide humano dagoen, ze posibilidade faktiko dagoen, ze kopuru dagoen, eta hortik aurrera, ez nintzak horren kontra egongo. Baina hor bai uste dut, izan behar duela gestio bat era berean ere efiziente izango da. Azken galdera planteatu nahiko nuke, hemen aurrealdean dauzkagun hori, hitza eman aurretik, zerbait galdetu nahi balute. Gurea bezalako errealitate nazional batean, immigrazio eta integrazio politika propioak nola gara gaitezke. Kontuan hartuta, estatuak, are gehiago, Europar batasunaren bizkar, geroz eta eskumen gehiago dauduen neurrian, badagoela kontrako, edo badatorla kontrako efektu bat, bereziki Frantzian eta Espainian, non Frantziako eta Espainiako eskumenak garai batean esaterako eremu ezberdinetan erkidegoen esku utzitakoak Espainiaren kasuan berriro berreskuratzeko saio oso fuertea nabari den. Eta politika nazional, estatal horietako bat eta giltzarrietako bat immigrazio politikak izan ohi dira. Orduan, gurea bezalako errealitate batean, nola gara ditzakegu immigrazio eta integrazio politika propioak? Justo gure horretik egon den mai inguruan, hortaz aritu dira, eta ikusi dira oso ikuspegi desberdinak, antagonikoak kasuren batean, gai honen inguruan, ez? Nik uste dut herrietatik hasi behar dugula. Argi dago eskumen batzuk ez ditugula, baina ezin gara eskumen horiek ez ditugulako itxutu. Orduan,
modurik igual errezena, igual gurea bezalako erakundeak txikia dialako igual ez, baina modurik errezena eragiteko betik da, herrietatik, eta hortik hasi gaitezke. Eta hor, muga asko apurtu daitezke, eta hor, bueno, Xabier Agirredion esperientzia piloto asko aplikatu daitezke, igual makrora begiratzen egon beharrean, eta makroak jartzen dizkigun muga horiek, denbora guztian gogoratzen egon beharrean, jakinarren hor daudela, herrietatik hasi bai, eta saiatu geure eredu propioak herrietatik sortzen. Nire bat ados nago horrekin, eta ekonomia beti mugatua izango dugu, nahi duguna egiteko. Baina gauza batzuk bai dira buruz egin behar direnak. Atzo irakurri nuen lehenengo aldiz, Euskaldun idazle bati buruz, arrazista uegune batean. Hemen orain artenik, inorri hola benetan, serioskizuk, ideia arrazista dituzu, edo xenofoboak eta bar, atzo irakurri nuen. Horrek esan nahi du, Europan aspaldidanik gertatzen ari diren fenomeno horiek, eta taldeak, eta gure ere berdin sor daitezke. Segura asko ez dugulako kanpotarran presio hondiri sentitu, edo hori presioen araberat izaten da, tokien arabera. Beraz, hemen intelektualki preste egotea ere, holako gauzak agertzen direnean erantzun izateko, eta gauza bere lekuan jartzeko, ja bada ere lan importante bat, eta adi egon beharko dugu, ze gauza horiek agertu ingo dira, hasi dira agertzen. Beraz, Frantzian gertatzen da, kopuru batean, Alemanian, Austrian, eta kopuru handiagoetan. Baina hemen ere, gu ez gara desberdinak. Azken batean, esan du lehen, bota du ze fundatzaileak izan ditugun, eta nolako testuak idatzen zituzten. Beraz, nik uste dut hori dela, bai unibertsitateako, bai edozein intelektualek, eta giza eskubideen zentzu baduenak zaindu beharreko zerbait. Eta hori ere da generoaren gaia bezala. Odolean dara magu konturatu gabe. Edozein momentutan agertzen zaizkigu gauza horiek. Eta askotan egin behar dugu, balakoren obestearen aurrean, tira egin behar dugu gure buruari, eta esan nahizu, hortik aizkizuaz. Eta nik uste badagoela, hau bai da prestakuntza bat, klaseetan, eskoletan, elkarrekin gaudenean tokietan, eta oandik hemen segurazko ez dira gehiek izango sarrera debekatzen dutenak, beste arraza bateko entzat, baina gauza hori pixkanak agertu ingo dira hemen ere segurazko zoritxarrez. Beraz, adi egon behar dugu, eta behatokia behar badira gauza horiek ere zaitzeko, sortu beharko dira. Ez da, 1000 behatoki ditugu, baino... Migrazioa esteltzeko zona. Bueno, holakoak ere zaindu beharko ditugu, eta esan zea da gertatzen leku batzutan, holako, zeakin, kolpe horiekin. Ni harritu nintzen, orain arte euskaraz, eta uegune batean, ez bainoen irakurri, norbait beste bat izatea, zuke esan duzun hori alako artikulutan, hori arrazismo hutsa da, eta hori gaizki dago, eta esan nuen baitu, gure artean ere, gertatzen ari dago. Bueno, hau da, gaur goizean debatitu den kontu bat, eta nik uste dut gainera kontu importante bat. Ni bai uste dut estatu barruan egon beharko lukela, behintzat, egon beharko lukela nolabaiteko banaketa bat, ezta? Behintzat politiken zati batzuk gestionatzeko. Hau ez da erreza izango. Eta nik uste dut prozesu honek luzera joko duela. Eta luzera joko duela, eta kontua da, zein den hartzen dugun unitatea, edo zein unitateetan lortu dezakegun honen inguruan, nolabaiteko eskumenen banaketa bat, ezta? Zalde batetik argi dagoena da, gaur Europak beldurra ematen duela. Beldurra ematen duela. Europan nolabaiteko xenofobia bat zabaltzen ari da astiro, eta toki batzuetan oso agerian. Cameronek esan du, bizitza imposible egin behar zaiela etorkinei. Holanderen arrokeria ikeragarria da. Nahi badu, umea bueltatu edo neskatoa bueltatu egitela, baina feren familia ez. Horrelako gauzo bat esaten danean, non gagoz, ezta? Edo Greziakoa, edo Finlandiako autentikoak, ezta? Orduan, hemen egon badago alde batetik Europaren estenatoki bat, baina seguruenik Europak izan beharko du estenatoki naturala hau kudeatzeko. Zergaitik,
azken finean, immigrazioa, hiritartasuna eta soberania elkar lotuta doazelako. Orduan, hau gaur egun eztabaidatzea Europako eremu batera espagoaz, nahiko zaila da. Nahiko zaila da. Hau da, estatuek mantendu egingo dute, eta gainera, gaurko bezalako egoeretan, badaukagu bertakoaren prioridadea edo lehentasuna. Ezta? Haro, guzti honek zaildu egiten du, honetaz eztabaidatu alizatea ere. Baina, behintzat, nik uste dut, hasi beharko genukela kontu hauetaz hitz egiten, ez da? Eta kontu hauek, behar bada, planteatu beharko liateke nik uste dut, jardunaldia horretarako aproposa dala, ez da? Ze behintzat, planteatu da, anistasuna egon badagoela, anistasuna gestionatu egin behar dela, eta behar da, anistasuna tokian tokiko neurriekin gestionatu behar dela, ez da? Ze azken finean, estatu hau nazioan hitza da, eta haukin beharko luke gestio politiko bat, immigrazioarena. Orduan, ikusi beharko duguna da, hau zelan egin, baina nik uste dut ikusi beharko dela zelan uztartu daitezken maila ezberdinak, eta eskumen ezberdinak. Ze, klaro, azken finean bestela eredu ohikoenera basoaz, ateratzen zaizuna da Euskal Estatua bere eskumenarekin. Dinozu, hau posible izango da, bastakigu. Baina kontua da, eta bitartean zer. Orduan, bitartean, eta bitarteko garai horretan oso importantea da, honetaz hausnartzen hastea. Zegero, politikak egin genitzake, eta zutin osun ez da, rasistak agertzen dira, eta igual egun baten bialtzen dugu ertzaintza imigrariak sartuz daitezen Mirandatiko nuntz, ez da? Hori begerta daiteke, Gero aukin dezake horrelako estrangeria lege bat ere eta bidali dezakegu, orduan, hone baditu alde honak, alde txarrak, baina neurri batean honetaz pentsatu egin behar da. Eta nik uste dut, honetaz ere modu aman komunean pentsatu behar da. Hitza zuei eman aurretik, galderak egiteko modua izan dezazuen, ni bi kontutxo bakarrik. Iruditzen zait pedagogia soziala egite importantea dela, halako gaiei buruz hitz egiten dugunean, kontu batengatik, eta da zaitasun ekonomikoak eta murrizketak eta halako kontuak gertatzen diren bakoitzean areagotu egiten direlako era horretako jarrerak. Bitarteikoak, nondik norakoak, lehentasuna batzuk izan beharko luketen, ez luketen, olako kontu. Eta iruditzen zait prebentzio legez importantea dela aurrea hartzea, neik ezka hondiz bizi izaten dudalako, idazlea ibatu du Xabier Mendigurenek, baina nik uste dugu egunetan, gara gunean euskarazen gaztelaniaz, askotariko komentarioak egiten direla noranzko horretan. Guk ez daukagu horren kontrako txertorik, baina badezakegu egiten duguna baino gehiago, era horretako adirazpidei langai hartzeko orduan. Eta bigarren kontu bat, fundatzaileak ere ipatu diren ezkero, nik uste dut egiari zor. Gaurko begiekin duela 1 urteko testu inguru bat epaitzea zaila da. Komeni da, orduko begiekin, orduko joerak eta noranzkoak aztertzea. Eta kokatu beharko genuke 19. 20. mende hastapeneko Europan, eta atzerago baldin bagoaz, koloniak izan dituzten bestelako herrialde batzuen jarreretan. Eta beraz, nik uste dut importantea dela, askotan perspektiba hori galtzen baita iraganari buruz egiten dugunean. Eta zuena txanda, eta altxatu eskua, eta edozain galdera, esan hori egin nahi zuen, eta bizkat horrela egingo genuke mainguruari tarte bat behintzat zuei ere utzi. Lasai, lagun artean gauden, ez da jende asko gauden, beraz lasai altxatu eskua, eta orduan iruditzen balin bat zaizue, edo galderaren bat, edo iritziren bat balin bat dugazue, altxatu zazue eskua, eta badakite olako zebaten gaina jesartzeak beti urrundu egiten dura jendea, baina
aukera bat, zita galdu. Ni behintzat, pentsatzen zaudeten bitarte esango dizuet. Gai hauetaz interesa hori maduzu, gu behintzat, Euskal Herria Mekeko horrek, web gune bat dugu, eta bertan albisteak eta hainbat gauza eskaintzen ditu. Bueno, reportajea pixkatu baina amaitu denez gauri ondo dago, hola lantzeamen publizitate egitea eta bat euskaraz egiten bani bada ere hobeto. Egin behar da. Gara, ez hartu da. Publizidade ordu. Ez da mikrofon hori daukagun, men aurre aldean. Arratsaldeon, muchas gracias por la exposición, muy interesante. En algún momento Xavier se refería a un tema que sería hacer un salto cualitativo en la forma de presentar el euskera. Por mí, digo que euskera tiene todo lo atractivo, todo lo amable para los vascoparlantes, pero para los que no conocemos este idioma se nos hace tremendamente difícil. Y es que hay mucha gente, ¿sabes?, que habla 2, 3 idiomas y el euskera es un nuevo idioma. Entonces, yo entiendo que cuantos idiomas conoces más, es más fácil es aprender uno nuevo. Y en lo que decía también su compañera de mesa, Olaz, perdón, es crear puentes, ¿no? O usted se refiere a crear puentes, ¿no?, entre las comunidades que hablan intensivamente euskera y otros que menos, o de una forma más ligera. Bueno, aparte de esto, pues gracias por las aportaciones, me parecían muy interesantes. Recientemente hemos topado con un problema, por ejemplo, dentro de un programa Paisajes del Mundo, que cuando se fomenta la participación de las personas emigrantes en los espacios bibliotecarios, etc., hemos topado con un tema que no hay suficientes libros, no suficientes títulos traducidos al euskera. Es decir, y una de las problemáticas que quiero un poco poner el acento es que esta amabilidad, este atractivo, esta cercanía que se podría crear hacia el euskera de un vasco parlante podría ser a través de que se traduzcan cuantas más obras de otros escritores de otros países, de otras culturas y lenguas que se han traducido al euskera, y de esta forma podríamos acercar los valores y los grandes títulos para el lector vasco parlante. Estoy hablando de los puentes, no solamente en el plano interior, sino que al exterior, y también de elevar un poquito, ¿no?, el conocimiento general sobre los países, títulos, etcétera, de otras culturas, de otros idiomas. O sea que recientemente me he enterado que, por ejemplo, no se admiten traducciones de traductor que no sea vasco parlante o hispano parlante. Es decir, un rumano no puede traducir el euskera, no puede traducir el español, sino que un español tiene que traducir del rumano o del otro idioma, por ejemplo. O sea que con esta nueva, no es una ley, es una normativa, ¿no? Entiendo que habrá que fomentar a los escritores vascos para que traduzcan autores de los países y de los inmigrantes que hay aquí en esta sociedad. Sin más. Bueno, por lo que me toca este tema, yo veo que en los últimos años se han dado pasos muy importantes en ese sentido. Se pueden traducir directamente de las lenguas originales o por lenguas puente. Y en este momento hay personas que están traduciendo directamente, por ejemplo, del árabe, y están traduciendo de bastantes lenguas que antes, ¿no? Pues, ayer mismo apareció en un programa uno que ha traducido del checo al euskera, etc. A veces se puede conseguir eso y en otras lenguas todavía no. También se ha traducido directamente del japonés. A Murakami le han traducido. Tenemos un profesor de la Universidad en Gasteiz que traduce directamente del japonés. Y hay también quien ha traducido del chino. Por tanto, poco a poco se va. En los últimos años se ha hecho un gran avance en esta sesión, tanto en cantidad como en calidad. Y hay mucho más libro traducido de otras lenguas de lo que mucha gente seguramente se imagina. Basta mirar un poco los catálogos y se traduce bastante libro de otros idiomas, no solamente del inglés y del francés y de las lenguas estas de alrededor importantes, pero todas las demás también están saliendo poco a poco obras. Y hay una gran voluntad
de hacer también traducciones en tándem, una persona que sabe la lengua de origen y sabe bien el euskera otra, y entre los dos pues hacen traducciones mutuamente. Es el caso de mi hermano que acaba de ganar un premio estos días, y su mujer, y entre los dos hacen la traducción. Este es un sistema que da muy buenos resultados, y todavía hasta que tengamos mucha gente que sepa muy bien el árabe y lenguas importantes del mundo, pues estos sistemas funcionan. Y de hecho en euskera hemos dado un paso muy importante en los últimos 30 años. Ver cómo estaba el panorama hace 30 años y cómo está hoy. Tenemos también obras de pensamiento clásico, de 200 o 300 obras traducidas de las obras originales. Se ha hecho un esfuerzo inmenso para la lengua y el volumen de lectores que tiene el euskera. Por tanto, no podemos decir que estemos mal colocados. Estamos bien colocados, y afortunadamente lo que queremos es que venga más gente con conocimiento. Y sé que, pues, el caso del rumano, hay personas que pueden hacerlo. Marion Ochoa. Perfecto. Gracias por contestar en castellano, no pretendía cambiar su... Pero es para que se sepa que se están dando pasos muy importantes, que no estamos quietos, que hay gente que está haciendo este trabajo. Y conocimiento de Europa en general, pues se han hecho programas importantes. Yo tuve la suerte de poder hacer un programa con sobre los 60 países de la Unión Europea, un programa explicando pues un poco todo lo que ese país estaba haciendo en literatura, en música, en gastronomía, historia, etcétera. Y hemos hecho cosas, y yo estoy contento en el sentido de que en este país, por mucho que algunos digan que estamos siempre muy cerrados y somos muy nuestros y tal, pues se hacen cosas. Habrá unos que hacen unas cosas y otros que hacen otras. Y eso es lo bueno, que paralelamente podamos hacer cosas distintas y variadas, y de hecho lo estamos haciendo. O sea que estoy contento en ese sentido. O sea, hay que mejorar, pero estamos contentos. Ane, zerak. Bai, bueno, mila esker aurkezpenegatik, nik bi gauzatxo esanen nituen. Ni ados nago, etorkinen inguruko eztabaidarekin eta euskararekin, baina nik uste dut pentsatu behar dugula ere bai, zein jatorritatik datozen eta zein behar bilatzen duten euskara ikastearekin. Esan nahi dut, Latinoamerikarrek adibidez erdera dakite eta nik uste dut integraziorako edo ez dutela hain beharrezkoa ikusten, ez? Ze beraiek erderaz dabiltza eta ez dute, ez horrekin ja moldatzen dira alde batez. Baina adibidez magrebiarrek erdera ikasi behar badute eta gero euskara horrez gain, nik uste dut zailago egiten dela, edo orduan saldu beharko litzateke, edo zuzenean euskara ikasi hemen gelditzeko asmoa dute noski, ze asko mugitzen dira gero estatuan barrena, eta orduan ikusi beharko litzateke hori ze jatorritatik datozen eta ze interesa eduki dezaketen, edo ze zailtasun eduki dezaketen hizkuntza hori ikasteko. Eta bestalde, belaunaldi berrien eta aurra eta neraben inguruan, nik uste dut hezkuntza dela tresna garrantzitsu bat, eta adibidez Katalunian aur guztiek katalanez ikasten duten bezala, orduan bai etorkinak eta bai Katalunian jaiotako aurrek katalan ikasten duten, hemen hizkuntza eredua hori aukeratzeko aukera, ez? Dutenez, ikusi beharko litzateke, ustut ikuspekekin zula lako zerbait, ikusi ze hizkuntza eredutan ikasten duten etorkinen seme alabek, eta horrek ere, nik uste dut, ezaken esaten den, ematen die desigualdade sozial bat, ez? Zeratikan, ikusten da, euskera askotan promozio hizkuntza bat dela, ez dakite instituzio publikoetan edo toki batzutan lan egiteko adibidez euskera ikasi beharra, edo jakin behar da bai. Orduan ez badute ja euskaraz ikasten aurrek direnetik, horrek agian muga bat jartzen die ja, ez? Eta ez da etorkinak direlako, baizik eta hezkuntza eredu horretan ikasteak ja muga bat ezartzen duelako. Iritzi gehiago. Horatze aldean daukazu ez? Bai, ni bi gauza, ez? Zuen iritzia jakiteko, ez? Lehen ustut komentatu da, baina, Katalunian egiten den moduan euskara erabiltzea elkarbizitzarako elementu zentral gisa, ia ze ideia daukazu horren inguruan, ikusita ikusi berri mapa horretan, ez? Xabier Ayarri jarri dauen mapa horretan, gauza badala Euskal Herriko eskualde batzuetan ikusi ezakeguna, egon daitekeen egoera linguistikoa, edo beste
zonalde batzuetan, adibidez hemen, Bilbo handi honetan, izan dezakegun egoeran, ez? Eta gero beste alde batetik, horreintz bertan ireki den eztabaida. Bueno, ideia hau ez, zer rol daukaten hemen hezkuntza sistemaren eredu linguistikoek. Netzako hau gako bat da, zetik ikusi izan dugu zelan migrazioak Euskal Herriaren historiaren parte izan dira, eta Euskal Gizartea gaur egun zer garen ezagutzeko eta ondo diagnostikatzeko eta ondo ezagutzeko bizi izan ditugun migrazioak izan behar izan ditugu kontutan, ez? Euskal Gintzarekin eta Euskararekin ere historia handi badaukagu, zer egin den ondo eta zer egin den txarto, ez? Baina argi agertuena da azken urte gehien bat zelan Euskarak azkena marka dagoetan ikusi da Euskara jakitea balore bat dela. Lan merkaturako balore bat dela. Ni goratzen dut, txikien nintzenean eta ikastola joten nintzenean, eta nire auzokideak, nire adinarakoak, esatezia, eredura joten zirenak, zertarako Euskara ikasi horrek ez duela zertarako balio esaten ziaten. Gaur egun, unibertsitateko irakasle izateko plaza batera aurkezten baldin bazara, hemen Euskara eskatuko zute. Adibidez, adibide bat jartzagatik, ez? Administrazio publikoko lan guztiak, gaur egun ja kalitatezko lana dena, zetik ja lan hitzarmena kontutan atzen baldin baditugu eta bar, ez? Euskara jakitea beharrezkoa da. Orduan hori elementu bat da. Eredu linguistikoak ditugu, zer berriro ere bai, etorri berrien umeak eredura joango dira eta berriro ere kristolako inbertsio euskaltegietan egin beharko dute, ez dakizen bat urte pasatzen direnean eta berriro ere bai remora hori izango dugu. Niztut hor hausnarketa bat beharrezkoa dela. Bueno, ez dakit, igual, gai hori behintzat nik aztertu izan dudanetan, uste dut, hor, lehenbizi kontu noiki behar duguna da, zeinbaitetan seme alabak izaten direla, baita ere nagusiek hizkuntza nagusira urreratzeko makulu. Eta orduan bizi proiektu batekin ere badauko horrek zer ikusia. Ez da gauza bera, baldin bazaude, bizi baldin bazara Gasteizen, esaterako, eta magrebiarra baldin bazara, eta gaztelania baldin bada inguruan daukazun hizkuntza nagusia, zenbaitetan seme alaba izten dira zubi lan hori egiten dutenak. Nola nahi ere, nik uste errealitatea ereduen ganean, dala etorri berri gehienak, euskarazko ereduetan, B eta D ereduetan matrikulatzen dira, gainera ereduek lurralde bakoitzan duten pixua, da eskualde batean zenbestan daukaten pixua oso diferentea dalako. Baina nagusiki, euskarazko ereduetan matrikulatzen dira 100. Nik gauzatxo bat. Galdetzen du, zergaitik magrebtarren momentu batean, ez dira euskerara sartzen da inozu. Ez inezkoa dalako. Hor zezenlari batek esan zuen gazteleraz da, lo que no puede ser, no puede ser, y además imposible, esan zen, ez da. Esan gura udana da honekin, segurenik magrebtar asko eredura sartuko da, eta sartuko da denporarekin. Orduan, pentsatu behar duguna da hori prozesua, dala eta prozesu hori zabali dagoela. Orduan, eman diezaiogun denpora, eman diezaiogun, azken finean, aukera hori, ez da. Baina ostean, logikoki, eta nik galdetuko banizu ezin dizut galdera hau egin, ez da, baina edo nori galdetuko banio, eta zur biltzen zarenean magrebetik ze hizkuntza ikasiko duzu Bilbon. Da, seguneri gaztelera. Zango dute, hori, horretan uste dut prozesu errealak kontutan hartu behar ditugula. Hau da, ezinezkoa dana, ezinezkoa da. Edo oso zaila da behintzat. Orduan, astiro planteatu behar dira elementu guzti hauek, eta esan, bueno, eta hau nola aldaliteke. Orain ez dakizein izango den egoera, baina gogoratzen dut, duela urte batzuk matrikulatzen ziren ikasle berriek, matrikula garaian bakarrik heltzen zala 103 edo 104. Orain ez dakizan ibiliko diren, ez da? Baina azken finean, matrikulazioaren atzean reagrupazio bat egoten zan.
Eta reagrupazioa izaten zenean. Eta orduan, heltzen zan delegazioa eta delegazioak egiten zuen alzuena, zentro beteta dagoz, beste bat ditugu referentzia modura, horra bialtzen dugu. Hau da, hor gestinoa, behar bada, hobetu beharko da, denporarekin gauzak hobetu egin beharko dira, baina hartu ditzagun gauzak ere nolabait esateko lasaitasun handiz, eta errealismo puntu bategaz. Realismo puntu batekaz. Gero esaten du, baterako arketek esaten du, euskera jakita ezinbestekoa da kalitatezko toki batzuetan, baina azter dezagun zergaitik, seguruenik egindalako politika bat, bere momentuan ere ondo ikusia izan esena, astiro ikasleko euskalduna gorantz doa, ikasleko euskaldun guztiak unibertsitatean ez du aukeratzen euskarazko lerrorik, baina hala eta guztiz ere momentu honetan unibertsitatean irakasleko erdaldunik ez da behar. Orduan, hor prozesu metatu batzutat gotoz, azpitik astiro heltzen direnak bere puntura. Claro, momentu honetan nahi eta nahi ez unibertsitatean kontratatu izateko gehienetan euskara ekin behar duzu ezinbesteko baldintza modura. Bueno, hori arrakasta da, exitoa da. Orduan, egin beharko duguna da horrelako gauza gehiago egin beharko dira. Baina hor pentsatu behar dugu ere, sortuko direla neurri batean nolabaiteko larritasun batzuk eta aurkari batzuk ere ikusten dutelako momentu honetan bide instituzional hori eurentzat itxia dagoela. Orduan, esango dut, hor, nik horregaitik esaten nuen, ezat elemento dugu oso importantea, tira, zen batean jende bat zauritua sentitu daitekeen, ikusten duelako, berak ezin duela, eukin, dagokion promozioa bere tituluen, arabera, edo neurriaren arabera, eta, esango dut, horrelako elementua dira nik uste sartu daritugunak, hemen gestino, on bat, lasai bat, eta eraginkor bat egiteko. Baina beste gauza batzuk ez dut uste posible direnik. Eta gero, eredu linguistikori dagokenean, nik uste dut momentua dela agian guzti honeri buruz, hausnarketa sakon bat egiteko. Baina hausnarketa, nola esango nukenik, ez partidario bat, ez partekoa, baizik eta esateko, eta zela nobetu genitzake, edo nola apurtu genezake eredu bat, edo nola eredu bakar bat egon daiteken malgutasun edo martxa ezberdinetakoa. Erritmo ezberdinetakoa. Esango dut, onelako kontuak aspalditik dagoz mai gainean. Orduan egin behar dana da, hartu, lasaitu eta esan zu, honetaz debate bat egingo dugu. Bueno, a ber, ni hasiera baten pentsatzen nuen eztabaida izango zala euskera eta hizkuntzaniztasuna, erabat zentratu dugu gaia migrazioaren kontuan berriro ere. Eta nire uste dut egiten ari garela, goizan aipatzen nuen beti egiten dugun akatsa. Eta berrizten dugu, kasu honetan lehen aipatu dut minorizazio politikoa eta horrek erabat zeharkatzen du historia honekin. Hau da, beriztea minorizazio linguistikoa, minorizazio politikotik erabat ezinezkoa da. Zer nik eskatzen nau, lehenen bizi argitu nahiko nukena, euskararen egoeraren erantzunkizuna, segurazko danok daukagu gure partea ez, baina jartzea migratzaien erantzunkizun hori, benetan ez dauka, bat subieto zehaz batzuen gan ez, jartzea ez. Hori importantea da. Baina, nik eskatzen nau, diskurtso hau, aipatu duzue empatia, erakargarritasuna, eta benetan, hortan mugatzen baldin badugu. Euskararen normalizazioa, goizan aipatzen nuen ez, nola egingo dugun euskara kokatzeko erdigunean eta espazio konpartituan ez, euskarare kohesio elementu izatea. Hortan, aipatu duzuena ez, batek esan dezake, eske herri euskalduna oso jatorra da. Baina, alamenan daukadan pertsonak esan du, eske, ni ez dakit nondik etorri nahi zen, bai oso jatorra zaete, baina eske ni, benetan, euskararena, eske, baina beste lehentasun batzuk badauzkat, orduan, claro, gu euskaldunok zerbait jarri beharko dugu mai gainean,
Esateko, aizu, zuk irabaziko duzu euskararekin hain zuzen. Baina irabazte hortan zer gehiago jarri dezakegun. Eta hori etorri beharko da, nahi nahiez, beste motako eskubideren aitortzaren bidetikan. Eta hortarako aitortza hori egiteko tresna politikoak ere izan beharko ditugu. Eta ez dazkagun bitartean, zegurazko, egongo gara, joko zelai honetan, ez, beti bezala, desabantaia gora baten jolasten. Gero, eta nik ulertzen dut, maitikan aipatu da, egia zan, bueno, ez naiz aipatuko lan ez naiz hartuko Sabinoren kontuarekin, baina, bueno. Nik lehen ez diot azpimarratu berari, baina orain egingo diot, ni ez naizela sartu esan zituen beste kontuengatik, ni bakarrik sartu naiz euskararekiko esan zuenarengatik. Bueno, labur egingo dut, ez naiz hartuko hortan, baina aipatu duzu, egia da, segurazko hainbat pertsona, pertsona guztiak ez dira etortzen ona egoera berdinean, eta, bueno, gainera uste dut dato goizan ez da aipatu, baina fluxoen eta saldoak, migrazioaren saldoak, oso sanguratsuak dira, eta atera diren azkenengo datuak, Eustatek atera ditunak, oso sanguratsuak dira, ez? Nondik etortzen ari diren pertsonak egun, eta fluxoak eta saldoak nongo dira, baina, bueno, hortan ere ez naiz hartuko, ze dago ja erramun niri begira, eta baina bai, egia da, hainbat pertsona, batipat Batasunatik kanpo etortzen direnak, etortzen dira, egoera baten, nik oso ulergarria dela, gure realitatea soziolinguistikoa euren lehentasuna ez izatea. Baina beste kontu bada, pertsona hauekin lan egiten duten kolektiboak eta aginak eta erakundeak zenolako jarrera hartu duten euskararekin. Eta hori da, uste dut, mai gainean jarri behar dana. Ni egia da, Olatzek esan duen bezala, harritu egiten nau, zu bezalako pertsona norbaitek izaten. Ikuspegian, bapatian erreparatu genion euskararen gaiari. Wow. Ez, hemen da no saiatzen gara edukazioa mantentzen, lasa. Eta hori oso importante da. Eta horrek eramaten gaitu, gauza, batxutan, duela gutxi izan ditugu jardunaldi batzuk Gipuzkoan, eta harrera linguistikoaren inguruan hitz egiten genuen, eta etorri izan irakasle, Sos Enrique Costa, hizkuntzalaria, Bigoko unibertsitatean irakaslea, eta jarri zuen adibide bat, Orenseko herri batena, ikaragarri izan zana. Zan, herri txiki baten, 4.000 persona, hoietatikan 1.000 Marrokoan jatorria, eta olako egoera baten aurrean, Xuntak zer egin zuen? Kriston inbertsioa egin zuen programa baten arabiarra gaztelera. Zer gertatu zen? Gehienak amazik zirela, arabiarrez arrastorik ez, eta gainera herri hortan hitz egiten den, kalean hitz egiten den hizkuntza galegoa da. Horrek ere ematen du zer pentsatu, ez? Zenolako erakunden aldetikan eta euskararekin lehen aipatu dut, immigrazio plana, horreko planan, aldundira iritsi ginenean, euskara etzan aipatzen. Eta azkenengo gauza, eta bukatzen dut, eta aipatu da hezkuntzarena, dago, ze arrazoiak egon dira hemen, esaterako hainbat erabaki hartzeko hezkuntza mailan. Edozein hezkuntza sistema eduki behar dula printzipio bat, izango nuke sakrosantoa dana, bai? Eta da, aukera berdintasunarena. Eta nola bermatzen duzu aukera berdintasuna hezkuntza sistema bat antolatzen baldin baduzu non? Derrigorrezko eskolaldian bukatzerakoan, gure ikasleen parte bat, kompetente edo gai ateratzen dira, hemen behintzat ofizialak diren bi hizkuntzetan eta beste batzuk ez. Eta zin da arrazoi pedagogikoa, holako antolamendu bat egiteko, batez, ez dago, eta baina arrazoi politikoak hori antolatzeko. Eta uste dut hori ere jarri behar dela mai gainean. Ze benetan beldurgarria da egoera hori. Nola nahi ere, nik uste dut horre beste mainguru baterako gaia dela, oso ez da baidagarria da planteatu duzun hori. Esan dut, eredu berean egonda emaitzak ez zirlako berak izaten ondarro batean edo barakaldo batean, beraz, badirudi testu inguruak ere badaukala zer esana, eta zer ikusia emaitza batzuk edo besteak eskuratzeko orduan. Nik uste dut, hizkuntza eredu buruz gaurko gaztenez gaia, nik uste dut, eta ingo nuke, iruditzen bali mazaizu, jendea joaten hasi aurretik txanda itxi bat, zuen aldetik egon daitezkeen hitzeskeak egin orantxe, labur izan zaitezte, dezakezuen neurrian, eta eroia, azkenengo txanda, egingo dute maikide ditudanak, labur hitz egin dezaten eskatuko diet, denok
Ja, biskat imaginatzen dut egunaia gorxan bada sortatu zaigula. Bueno, bai, gustatuko litzaidake esatea hiru gauza. Erdera esaten da que la realidad es tozuda. Ekainetikan iraila bitarte horretan Euskaldunak, hezkuntza sailak, 2000 persona eskolarizatu behar izan zituen eta kokatu egin izan zituen eta egin du urte honetan, kurso honetan, 2000 etorkin banatu ditu gure sistema eskolan. Ozen nahiret, hori jakiteko, hori egiten dela. Bigarren gauza, ni Gipuzkoarra naiz, eta zuk Ramon esan dezunarekin bat nago. Etorkin bat, edozein bat, munduko persona bat, askoitira hurbiltzen bada, askoitean bizi bada, ziur naiz, Marrokia izan da, edozein lekuko person bat izan da, euskeraz bizitzeko gai izango dela seguru nago. Bertan euskeraz bizi delako, zuk esan dezu guain Galizian. Eta hori gertatzen da, eta hori egia da. Gasteizen agian zailagoa izango da. Errealitate soziologiko desberdina daulako. Eta esango dizuet ere gauza bat. Hezkuntza sailak eta ere bere baliabidekin etorkinei begira eta euskaraz bizi nahi izango duten normalizazio prozeso batian edo gaztelaniaz, edo persona normalak eskuidekin eta bere betebeharrekin izateko EPA sistemarekin hausnarketa importante bat egingo du, bati bat bizilaune berri hoiei, ez diet esango etorkine, bizilaune berri hoiei aukera bat izateko, eta aukera horretan aber lortzen dugun ez zuk esaten zendun bezala bakarrik handikan etortzen diena gaztelaniaz ikasteko, baizik eta gure hizkuntzan, gure euskera posiblia izatea ikasteko eta gaztelaniaz eta beste hizkuntza batzu. Baina minipin hemen gure bi hizkuntza ofizialak. Bestelako galderarik edo interbentziorik eta utzi ingo genuke bere horretan? Yo solamente quería agradecer a los traductores, un trabajo excelente, muchas gracias. Beraz, azkeneko hitza eman diet, hemen maikide izan ditudanei, labur, arren? Bai, nik gauzatxo batzuk Markosekin komantatzeko, ezta? Hombre, empatia eta begia nik ez ditut aipatu, baina neure egiten ditut. Neure egiten ditut, azteko, eta uste oso importantea direla. Baina, zehose importanteago bada, neurri politiko eta instituzionala tira. Baina horiek ezingo direla egin bakarkabe oso argi daukat. Eta hor lankidetza behar dalabe oso argi daukat. Eta bestela ibili gaitezke hemen egiten nahi duguna. Baina nik esan badut experimentazioa beharrezkoa dela, nik uste dut experimentazioa oso beharrezkoa dela. Eta ni horretarako behar da lankidetza. Eta gainontzeko guztia kontu ustela da. Non egin liteke lankidetza? Ni konbentziutan nago, lankidetza egin litekeela, lehen aipatu da moduan, horrelako gune txikietan hasita, gune handiatuetara joan da. Konbentziutan nago. Konbentziutan hau ere, horretan, behar bada, gaur egun erreta dagoen ikaslego bat ere animatu egin behar dugula. Agian, prestakuntza, interkulturalik ez duen irakaslego bateri ere laguntza eman behar dugula. Hor, milaka lan dagoz. Milaka lan dagoz egiteko eta egin beharrekoa tira. Nik hori argi daukat. Azken finan ezin zaio gizarteari eskatu, gizarteak aurrera eraman dezala gero laguntza instituzionalik espadauka. Hau da, hemen egon behar du aldebiko lana. Ikuspegiri dagokionean, ja danok esplendido jartzen bagara, esango dut, lehenengo jardunaldiak euskarari buruzkoak geuk antolatu genituela herri honetan. Inor kantolatuak ez zituenean. Eta gai horreri, liburuzka egin aurretik, askoz lehenago heldu geniola, eta araman genituela tipo Euskal Herrian importante diren guztiak termino lingustikoetan. Duan hori, esangura dut, bada espada. Beste kontu bat da, garai harretan, eta hori izan dut, gehiago dedikatu ginen denok harrerara.
Eta gehiago azpimarratu genuen, gizaki migrarien duintasuna exigitu behar zitzaiena baino termino kulturaletan. Eta nik exigitu esaten dut, nik hitzek ez diatolan beldura ondirik ematen, nik etorri berriak, etorri lagunak, eta bai ondo dago, baina esango dut, azken finean, terminologia bakoitzak erabili etzaran egituen hitzak, baina importantera da elkar ulertzea edukietan. Esango dut, garaiaretan batez be mundu guztia harreran, eta oraindik harrera da nagusi. Eta kontu guzti hauek gero baztertuak egon dira. Horregatik uste dut importante dela debate hauek egiten joatea. Hori esango dut. Eta gero dinozu itxera ustazu gozatxu para bat esaten. Esango dut, bestela bat dirudi, hemen politikak nik egin ditu dala, eta ez dela hezkuntza sistema giratu duenak, ez Nikolagorik ez dut, holango erantzukizun sekulu ez dut eukin, baina eukin izan banu ere uste dut, gauza batzutan okertu egingo nintzela, eta nik uste dut, ere ematen bazaie, gallegoak direneko nagusi, ematen bazaie beste hizkuntza baten, horrelako kontuak bakarrik gainditu daitezke esperimentazio handiak eginda, baina hankasartzak egiten jarraituko dugu. Eta zorionez, aurkitzen bagara etorkizunean, elkarrekin danok hankasartzak egiten. Niri hori da interesatzen zaidan estenatokia. Hankasartzeak, alako batean asmatu, hankasartzea, alako batean asmatu, eta elkarlaren jarraitzen badugu, hori marabila bat izan daiteke. Xavier. Bueno, nik uste dut hemen harri filosofalik ez dugula gauza bekonpontzeko eta ez dugula izango. Baina gauza txiki asko dauzkagu eta horiek egin daitezke eta egin behar ditugu. Osea, hasi harreratik, tenez hasiko amabilidade neurtzeko tresnak eskatzen, baina gauza bada esatea, aizu, behera joaten bazara problema gutxiago izango duzu, edo, dera joaten bazara besten parean izango dira zure seme alabak. Eta beti, bi gauzak esan egin dira. Orduan esan nahi dut, jakin behar da, harreran ere zer esan eta nola esan. Bistan dago, de eredua dela, bere akas guztiekin, ongien portatzen dena hizkuntza ikasteri dagokionez, euskara ikasteri dagokionez. Eta hori, indartu egin behar da, eta baliabide jarri behar dira. Eta kontrako edo zer, nik ez dut onartzen. Trukeak egin behar dira. Herrietako jende horren beste hizkuntzekiko zer egin daiteke. Ze taldea dauen tokietan landu ere egin daiteke. Baina jakin behar da ze kopuru nu nola eta bar. Baina eze tamazik bati arabiera irakatsi nahi ez badu bitzen. Nahi badu bai. Eta korana ikasi nahi badu, bide batez bere bai. Baina azken batean bereizi behar ditugu. Magreb handia da eta eraskotako jendea dago bertan. Beraz, ona datu zenen hitz egin beharko dugu. Eta gaina ona etortzen dira gehienak tamazik bere-bereak izaten dira. Orduan, gauza horiek bereizi behar ditugu, ezin gara hankasartze hori eta beti erori. Gallego horiei gertatu zitzaien modura, hori uste dut, antiekonomia bat dela, borondate honarekin, baina bueno. Eta oro har uste dut, jardunaldiak, komunikabideetan, irratietan, etengabe egon behar dugula, etor daitekeen xenofobia olatu horri pixkanaka aurre egiteko eta arresiak antolatzeko. Gauzak askotan berandu izaten da, aurretik ez para lan egin, buelta emateko. Eta nik uste dut, sintoma batzuk ia badaudela eta Europan indartzen ari direla. Orduan lehen esan da, eta uste dut bide horretatik ere lan egin behar dugula. Eta hori danoi dagokigo. Erretar txumei, intelektualei, komunikabidei eta gainerako guztiei. Eta hor alkartu behar dute, giza eskubideen sinisme baduten guztiek. Koloreak eta gainerako guztiak alde batera utzita. Eta hori nik uste dut danok egin dezakegula. Eta hori da nire mezua. Ez dakit, Xavier, barkamen eskatu behar dizudan, ala ez? Ez que oso erraz jarri dira, zuela hasi zara hitz egiten. Esan nahi nuen, nire ustez eta bukatzeko biek esan duzu momenturen batean itxaropentsu bazaretela, ni ere itxaropentsu naiz, baina uste dut euskaldunok konplejoak kendu inbarritugula behingoz. Nik uste dut, lehen ere esan dut, ni erabat konbentzituta nago, baina ez ni bakarrik, nik uste dut euskalgintza oroar konbentzituta dago elkarbizitzako hizkuntza euskara dela, nik uste dut euskaldun guztiak konbentzitu behar ditugula hortaz, zeba daude batzuk oraindik ez dutenak hori argi ikusten, elkarbizitzarako hizkuntza euskararen territorio osoan.
ez bakarrik herri euskaldunetan. Eta ondoren, gainontzeko eragileak konbentzitu behar ditugula hortan ere. Eta horregatik, lehen esan dut, uste dudala euskalgintzan kontzeptu hau pixkat gaindituta badugula, hausnarketa asko egin ditugulako honen inguruan, baina hau zabaldu egin behar dugula. Zabaldu eta konpartitu eta ikusarazi horrela dela. Nik uste dut hori dela gure lanik nagusiena eta hortik etorriko diala beste guztiak. Bueno, nik uste eman du, maiguruak nik uste eta eman zezakena, gai asko ikusten duzuenez ez da bai da gai, geratzen dira aurrerantzean. Aipatu da, nik uste dut itzulpenei buruz eta elkarren ezagupideari buruz hitz egiten dugunean, bestelako hizkuntzetan sortutakoa gurera ekartzea garrantzia handikoa da, guk sortutakoa beste hizkuntza batzuetara eramatea ere garrantzia handikoa da. Polita izango litzateke esaterako Etxepareren Linguae Baskorum Primitie liburua ez bakarrik ingelesez edo frantsesez edo onemanez irakurri ahal izatea, kitxueraz baita ere, hori ere laster etorriko da, gu uste duguna baino lehenago, eta amaitu nahiko nuke behar bada, okeraz banago ametxez eta itxarobidez eta loko kontu ez hitz egin dugun ezkero, lehetek esaten zuen hori, ametxeiroak baztertuz bertan, ea denon artean asmatzen ote dugun bideon bat aukeratzen. Eskerrik asko guztioi, maikide izen zaituztedan guztioi, Xavier Ayerdi, Xavier Beretzi hartu, Olat, bueno, guztioi, Xavier Mendiguren parkatu, Beretzi hartu, eta zui ere, entzun izen zaituztetan gai ere, eskerrik asko, tanto latzaiek.